Bigarren denboraldia eta bigarren atala ja. Bigarren eguna dugu, atzokoa zoragarria izan zen benetan eta asko eskertzen dizuegu gaur egun hemen ere egotea. Bueno, nik uste crossovertar gazteenak zaretela oraingoz. Benetan, nik uste media bastante jaitsi deula eta hoi poztekoa da. Ze hau jende anitzantzako da, publiko anitzantzako. Eta, bueno, guzti hau Gipuzkoako Foru Aldundiaren Kultura Departamentuak eta Kultur Factory Agentziak antolatzen du, posible egiten dute guzti hau. Eta gaurko gaia dakizuen bezala euskarazko telebista fikzioa izango da. Baino bihar ere, ordu berean hemen, Koldo Mitxelenan 7tan, San Jose eta Kobeagaren arteko elkarrizketa dinamiko bat izango duzue. Beraz, biharko ere posible baduzue, ez galdu. Zuek ere etor zaitezke media pixka jaisteko urteena, eta autografoak eskatzeko. Eta bueno, esan bezala, gaurko mahai ingurua euskarazko telebista fikzioa da, eta honetaz hitz egitea eta Goenkaletaz ez hitz egitea pekatua litzateke. 21 urte iraun zituen Goenkalek, eta bueno, arrasto utzi du, itzala handia utzi du. Gaur egun badira bestelako ekoizpenak, Bagoaz adibidez, eta Goazenek, arrakasta itzela dute hemen ditugu, euren publikoa, bestea beste. Baina posible izango da berriz ere Goenkale bat egitea, hainbeste iraun dezakeen telesail bat egitea, euskeraz egitea adibidez telesailak zerbait bereziagoa ematen dio, zerbait dugu kontran, alde guzti horren inguruan Zinek hitz egingo du eta Gaizka Izagirrek. Nola ez ba, profesional bikaina eta aparta, plazerra da niretzako bea aurkeztea, eta niretzako nik uste dut telesailen euskal kritikoa dela esango nuke. Bai, bai, bere pasioa da, bere ofizioa da, Argian, Gaztean, Euskadi irratian, entzun edo, bueno, irakurri dezakezue baita Gaztezulon eta zinea puntu eusen besteak beste. Beraz, bera izan dadila, datozen gonbidatu zoragarriak aurkeztu eta ea ze plazaratzen diguten gaurkoan. Mila esker, etortzeagatik eta zurea da hitza, Gaizka. Eskerrik asko hitzengatik, Maitena. Bueno, lehenengo bideoa jarriko dut, eta gero egingo ditugu aurkezpenak. Bueno, Maitenak oso ondo aurkeztu duen bezala, gaurko hizketa gaia telebistarako euskal fikzioa da, eta ondo esan duen bezala Goenkaletik Goazenera pixka bat izango da aitzakia. Alde batetik helburua izango da bi telesail horiek aztertzea, baina ez bakarrik bi telesail horiek, baizik eta tartean, sortu direnak, nazioartean ze telesail izan daitezkeen eredu edo garrantzitsu gure pantaila txikira ekartzeko, eta etorkizunera begira, zer egon daitekeen, zerbait badagoen, edo zer gertatzen den pixkat euskal telesailen fenomeno guzti horrekin. Orduan, horretarako nik uste ekarri ditugula luxuzko gonbidatuak, aproposenak. Lehenengo aurkeztuko dizuet, bueno, hemen gaztetxo honek batez ere nik uste ezagutzen duzutela, Ainhoa Larrañaga, han daukazu hernaniarra, 18 urtekoa, 16 urtetik dabil, Goazen telesailean, castinga egin zuenetik, bueno, Dulce Elizondo Eliren pertsonaia gorpuztuz, Goazen ere irakasle edo coach moduan egondakoa, Goazeneko antzezlanean baita ere, baina ez bakarrik aktore bezala, baizik eta musikan ere, hasi zara pixka bat hor barneratzen, Joxean Goikoetxearen Alboka diskoan parte hartu duzu, Iker Laurobaren Udazkena diskoan baita ere, Jasaldian ere badirudi zerbait egin dezakezula edo, ikusiko dugu. Eta bueno, pixkat, euskerazko fikzioatik sartu aurretik, galdera bat egin nahi dizut, hola pixkat aitorpen moduan, hemen denon aurrean. Ikusten duzun, edo behintzat, jendeak txartzat hartzen duen telesail bat, baina zuri gustatzen zaizuna. Aitortu zazu hemen, ze telesail gustatzen zaizu, nahiz eta txarra izan. Jo, egia esan gauza horietako oso originaltasun gutxi daukat, ze popularismotan asko erortzen naiz. Orduan ez den normalen ikusten serie bat, inorri gustatzen ez zaiona, ez? Normalen ahoz ahoko gauzak dira, eta orduan nik beraz gonbidatzen detena norbait ikustera, serie hori izango litzateke Black Mirror, bakit oso popularra izan daitekeela, baina ikusten dut, eta asko gustatzen zait, sozialki egiten dion kritikagatik,. Gaurko, ba hori, sistemari eta nola erabiltzen dian gaurko, ba hori, teknologiak eta zientzia fikzio antzekoa da, así que Beraz ez duzu aitortuko Lo que se avecina ikusten duzula. Ez dut ikusten, ez Ah, zait bale. bat gustatzen. Bale. Bueno, momentuz hor utziko dugu, igual aitortuko duzu zerbait. Bueno, gure bigarren luxuzko gonbidatua, urteak daramatzalako gainera lanean pixkat mundu guzti honetan, Xabi Zabaleta. Ikus-entzunezko komunikazioa ikasi zuen EHUn, 1989 urtetik, bueno, telebistako hainbat Datu hori eman behar zen, derrigorrezkoa zen. Nola, barkatu? Datua derrigorrezkoa zen. Bai, derrigorrezkoa zen. Telebistako hainbat saiotan, eta, bueno, entretenimendu zein fikzioan, eta gainera, bueno, esan behar da, egin dituzuen hainbat formatu, Estatu Batuak, Txina, Alemania bezalako herrietan ekoiztu dela. Eta, bueno, azken urteetan pixka bat izan liteke igual Aitaren etxea eta Goazen, ez, telesailetako gidoi arduradun izan zea. Eta zuri galdera berdina. Telesail txar bat, baino gustatzen zaizuna ikustea. Nik egia da, igandean bialdu izan galderak, eta saiatu naiz, benetan pentsatzen, baina hainbeste telesail ikusten ditut, eta egia da, bueno, telebista arruntetik gain, Movistar, Netflix, HBO, Amazon denetan sartuta nago, eta zerbait gogoko ez badet, berehala kentzen dut eta hurrengoa ikustera noa, zeren pena ematen dit gauza horiek galtzea. Eta orduan ez dago horrela guilty pleasure horrelako bat. Ez daukazu guilty pleasurerik. Egia da, Juego de Tronosek azken denboraldi eta erdia daraman norabide hartuta, ziurrenik igual guilty pleasure izan daitekeela, ze nahiko eskas doa. Eta ikusten dut. Eta esaten dut, jode, gioi aldetik mesedez hori egingo dute, edo dragoi horiek kroma horrekin, eta Claro, zure ikuspuntua gidoilari bezala ez ezberdina Bai, eta esaten, nola da posible hori. Eta badakit gero hitzaldi pilo bat daudela Juego de Tronosi buruz, esaten dut, igual ez da oso popularra izango, baina desde luego norantza horrekin jarraituko balu, kasi esango nuke telesail txar bat, ona zen telesail bat txarra bihurtzen ari dela, eta hala ere gogoko dudala. Bueno, Xabik ere ez digu aitortuko. Ea Olatzekin zorte daukagun. Bueno, Olatz ere zer esan, Olatz Beobidetaz. Bueno, aktorea, zuzendaria, antzerkin ikasi ondoren Londresera joan zen, geroztik 30 etik gora ikuskizun egin dituzu, duela gutxi gainera Ibarrekondo idatzi zuzendutako Donde el hielo se rompe enseinatu duzu, banan-banan telesaila, Balbemendi, Goenkale zuzendu duzu, eskama kentzen, bueno, nik uste gonbidatu ezin hobea tertulia honetarako, nomofobikak ere, webserietan ere barneratu zea, nomofobikak, gutuberrak, beraz badakazu ze kontatu. Aitorpena, egingo didazu zuk? Aitorpena, eske niri hori pasatzen zait serie bat ez zaitena gustatzen da gomendatuko nukeena, osea, gustatzen zait, baina ezin dala ikusi. Lotxa pixkat ematen dizuna, alegia. Lotxa pixkat ematen diana esatea, ja que gauden mundu honetan, euskal rollito honetan, ba, adibidez, Merlirekin pasa zitzaidana, ez? Merlikin egon hor, eta gustatzen zait pila bat seria. Baina euskeraz ematen zan, da jendea gaina hasi zan, ja, baina doblajea txarra da, ona da, ni neon super encantada. Eta gaina batzuk ezagutzen ditut, aktore batzuk, eta gustatzen zitzaidan pila bat. Baina gauza horiek pasatzen ziren batzutan ETB-ekin eta Nahierekin. Osea, ETB-n ikusi zenuen Merli. Bai, Nahieraren, ez, interneten. Eta orduan, ba, ez zigula uzten bakarrik ikusi genezaken azken atala. Eta jo, hori gutxi izan, ez? eta nahiz eta itxoin, ez zigun uzten, ba, jo ke se. Uste dut, esan dute, ez? Mejoratu behar dutela, eta hori dena. Eta orduan, ba, azkenean gazteleraz ikusten hasi ginen, ba, gutxienez bi hiru, ez? Behar duzu dosis pixka gehiago. Atal bat, Merli gutxi kataluniarra da, ez? Bai, Bueno, ez kataluniarra da, eta hor negon semearekin, badino egokiena ama seme lan bat egiteko hor, ze azkenean jartu zen eri txanda pasa, ikusi zuen dana bera bakarrik, eta hor adibidez, aitortu behar dut ez katalanez, ez euskeraz, baizik eta gazteleraz, osea, Bueno, nik uste balio digula. Ba, balio du, aitorpen bezala balio du, Balio digu. Bueno, oso ondo, ba, barrenatuko gara pixka bat, Goenkale aipatuko dugu, Maitenak esan duen bezala, mahai inguru hau ospatzea Goenkale aipatu gabe ez luke zentzurik izango. Orduan, bueno, nik galdetu nahi nizuen, sentsazioa daukazue Goenkale aireratzen zuten unean gutxiago baloratzen zela orain baino, alegia urteen poderioz iruditzen zaizue Goenkale hobeto ikusia dagoela orain momentuan baino? Nik uste dut eduki ditula gorabeherak, ez? Goenkale hasi zanean, igual profesiotik, ba, zegoen horrelako alde batetik inork ez zuen sinisten hori reala bihurtuko zala, osea, benetan hor egongo da lan bat egunerako jende askorentzat, eta jendeak ikusi nahiko du holako, ez? Eta gero, claro, serietxo batzuk ja egiten hasi zian, eta horren de repente gauza bat kulebroi toki hori hasi zen hartzen, bai, bai profesiotik, bai zegoen holako pixkatxo bat rezelo txiki bat bezala, ez? Eta gero nik uste gizartean alrebes, ez? Osea, izan zan fenomeno bat, efekto Goenkale, bueno, hainbeste gauza pasa zian Goenkalekin, lehenengo urte haietan, ez? Eta gero nik uste dut egon diala balantzak, ez? Egon diala momentuak profesioak alrebes, bolkatu zala, benetan apoiatu zula eta esan zuen, jo, hau faktoria bada, hau behar da, horretarako da EITB ere bai, lana egoteko eta fikzioan ere probak eta saiakerak egiteko. Eta gero kuleroia bihurtu zen gauza bat zoragarria, nik gainera kanpotik eta barrutik ikusi nun, eduki nun aukera, ez? Eta aktore bezala eta zuzendari bezala, ez? Genero badala uste dizula denetarik egiten. Inork ez dizu esango, ba hori gehiegi da, edo, pff, ba, casi gehiago eskatzen zitzaion, ez? Goenkalen egin zitekeen denetarik. Denetarik. Eta hori marabila bada, ez? Bai gidoilarientzat, bai aktoreentzat, hartzen zenion puntutxoa eta dibertigarria zan, eta drama zanean oso dramatikoa, eta orduan bai uste dut eduki ditula goraberak leku horretatik de ona, txarra, orain igual ja frikismo horretan ja izango lo más, ez? Kitx, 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 ez dakit. Baina, sentsazioa, ez daukazu sentsazioa gaur egun adibidez ja ezin dela igual, osea, ja oso ondo ikusia dagoela Goenkale, eta ja ez dago ja kritikarako joera. Ez? Osea, pixkat Claro, nik pentsatzen dut ere hainbeste urtetan izatea telesail bakarretako bat hor resistitzen zula, ez, momentu batean, ba berdina, ez, bai profesiotik eta bai ikusle aldetik esan bezala, jo, gauza gehiago, ez, gauza gehiago, eta gero ikusi dugunean ez daudela gauza gehiago edo oso gutxi, batzuk oso onak, baina aukera gutxi daudela sortzeko, ba esan, jo, Goenkale, osea, non dago Goenkale, Goenkale, ez? Bueno, nik uste dut hori badagoela profesiotik edo fideltasuna Bai, daukan ikuslegotik, ez? Nahiz eta egia da asko aldatu dela telebistaren mundua, Goenkale hasi zenetik, gero etorri zian pribatuk, gero etorri dira beste guztik. Bai, asko aldatu dela. Asko aldatu da, orduan, claro, Goenkalek eboluzio bat eduki behar zuen, da eboluzioa etorri behar zenean, bukatu zen, ez? Hori da nere pentsamendua. Oso ondo. Zuen kasuan, bueno, pixkat zu ere industriaren barrutik eta zu ere igual, bueno, gaztetxoa izanik, baino zure ikuspuntua igual ez dakit zuk harrapatu zenuen. Niri aurrunekoa da. Nik oain botatzen dute ETB baten goizeko ordu bitan eta ordu txikitan eta hola egon zan momentu bat jarraitzen Etxe zarenean ikusten duzu, ez? Bai, resakakin bai. Ez, baina nik urrunetik bizi izan deten gauza bat da, eta nik ezagutzen dut gehiago argumentu bezala, hau da urrutitik argumentua ikusita, bizi izateaz baino, ez? Eta nik bai ikusten dudala formatu bat nahiko telenovela antzeko bat, eta beren momentuan kriston arrakasta zala, ze hala ere Espainian, enpresetan eta hola ere horrelakoak sortzen hasi zian La que se avecina, eta beste hainbeste, dala, leku bat, eta leku hortan pertsona berdinak edo beste hainbeste, eta gauzak beraien artean gertatzen zirela bai Goazenen ere, ez? Baina nire ustez gaur egun bai aldatu dela, ez? Horren kapritxoa. Iruditzen zait orain gehiago kontsumitzen dala zientzia fikzioa edo errealitatetik urruntzen gaituen zerbait errealitatea bera baino. Eta nire ustez hori dala gaur egungo proiektuen gakoa botatzen dut. Nik lehen ez dut inongo telesail txarrik Esan nahi aitortu. izan, baina Bueno, esan duzu Game of Thrones txarra zala, ez? Bai, Bueno, neurri batean. Baina aitortu behar dut, eta bueno, nik pausokan lan egiten dut, eta Goenkale pausokak egin zuen, eta enpresarentzako kriston garrantzitsua izan da historian zehar, eta aitortuko dut Goenkale hasi zenean ez zitzaidala bat ere gustatzen. Ez dakit, gero bronka edukiko dut bihar lanean, baina hola da, justo nik garai hortan, ja nolabait, Estatu Batuetatik iristen ziren telesail gutxiak ikusten, ari nintzen, eta asko gustatzen zitzaizkidan, eta hau iruditzen zitzaidan, ez zela nik gogoko nuenaren antzekoa, ez? Baina uste dut aldi berean, euskal fikziorako gauza asko lortu zituela. Bai, pila bat. Eta batez ere nik uste dut, lortu zuela, euskara normaltzea, eta jendeak, euskeraz, fikzioa, ikustea eta ondo hartzea, ez? Eta nik uste dut hori da, gaur egun daukagun arazo nagusienetako bat. Jendeak, hor dauden gaztetxoek eta ohitura galtzen badute euskeraz gauzak, ikustea, euskaraz gauzak irakurtzea, gero 20-25 urterekin ez dute ohitura hori berreskuratuko, gero eta gehiago kostatuko zaie. Eta Goenkalek bai lortu zuen horrelako normalkuntza bat, euskararentzako, ez? Hobeto edo okerrago baloratuta zegoen, uf, hor nik uste dut ere, batzuetan, euskaldunak izaten garela euskararen, etsai garrantzitsuenetakoak. Hau da, gauza bat komertziala denean, askotan gaizki ikusita dagoela edo gaizki ikusita dago dirudi, ez? Eta gaur egun hobeto ikusita dago, bueno, ba, beti faltan dauden gauzak edo hil diren gauzak, ba, beti, seguraski begi hobeekin begiratzen dugu, ez? Nik gauzatxo batzuk esan nahi nituzkeela, txako bakarrik, eh? Batzutan Goenkaleri buruz gehiago dagoela ikusi ez duten on. partetik batez ere, ez, horrelako atmosfera bat, ez, oroitzapen bat edo uste dutela, baina Goenkaleren barruan lehen esan dutenean generoa lantzen zirala, ez zan, ez da sitcom bat, osea, ez da gertatzen dala leku batean, horrela, pentsa 25 pertsonaje zitula gutxienez urteko tramak. Horrek esan nahi du, ze bolumenetan mugitzen ziren istorioak, tramak eta subtramak, kanpoko ONG-ak eta exteriorrak eta hori ja ere oso hornituta zeudela, eta horren hor, egia da, konstumbrismotik igual intrigaruntz askotan aipatu dan hitz hori, ez? Baina bueno, bai, intrigaruntz edo joan zala, edo beti zeukan amodioak, beti zeukan komedia, beti zeukan permiso hori, ez? Eta gai errealak, ba, adibidez nik gogoratzen dut, ez? Ba, umeak lapurtzearen gaia guai ginela ja genula onartuta Biblian, castingak egiten eginela eta telebistan ikusi genula monja horietako bat aizian akusatzen, ez? Eta Goenkalek zeukan kapazitate hori, ez? Konstumbrismotik haratago joaten zala orain dela urte gutxi ere, ez? Ez zala geratu hor garai bateko ez dakit ze personaje herentziak eta baserritarren arteko kontsuk edo, itsasondoko herritar. Hor dagoela salto bat oso importantea, eta ez ziola bakarrik euskarari eman izugarrizko hauspoa eta legitimitatea edo prestigioa, ez? Eman ziola ere, ba, fikzioa egiten dugunari eta egiten dakigunari leku zoragarri bat, ba, lan egiteko, ez? Faktoria bat. Eta ikusleei ere bai, ez? Goenkalei ikustea igual orduan bai izan esatea. Nik ikusten dut, baina ez da esan behar, ez? Badaudelako beste serie hobeak, Martin, ez dakit zer, bueno, hobeagotzat jotzen ziranak, ba nola ez, batzu balio zuten, iten zian ordu erdi egunero, balio zuten 58.000 eta besteak ez, egiten ziran, ba, beste kopuru eta baremo batzutan. Goenkale egiten zan oso diru gutxikin eta oso denbora gutxien. Da nik hori deskubritu nuenean barrutik, geratu nintzen impresionatuta. Osea, nola makinaria honek lortu dun, ordu erdi ateatzea egunero, eta guretzat, claro, barrun ginelako ere, ba, enpake horrekin, ez? Ja, iruditzen zitzaigun. Eta makineria aipatzen duzuela, bertatik irtendako gidoilari, teknikari, aktore askok beti Goenkaletaz esaten dute beraientzat izan dela eskola moduko bat. Ados zaudete horrekin? Bai, jakina, ze, claro, egiten badizu kapitulu bat egunian, bueno, kapitulu bat gero emisioan hori zela erdia, ez? Osea, baina, claro, edozein serietan askotan geratu zela horretan, ba, 12, 15, 27, igual batek euskal, ez? Klikoski, bueno, erderaz, baina ehun da piko, no, hori da maksimoa. Ba, guk hori egiten genuen, ba, temporada batean ehun eta berrogei, ehun eta berrogeita hamar egiten zian, ez? Orduan, claro, noski izan dela eskola bat, ze asko egin dugu, eta asko egitean daukazu aukera ikasteko, bai aktoreak, bai gidoilariak, bai realizadoreak, danok Bai. Nik askotan aipatzen dut, Xabi Elortegirekin, bera ere Goazeneko, beraz, Goazeneko zuzendaria da, Goenkaleko zuzendaria Erreleboa berak eman zidan neri. izandakoa ere, berarekin, Goazen pelikula duela 11 urte elkarrekin egin genuen, eta orduandik, ba, hor jarraitzen dugu, eta orain aktoreak aldatu direnean guk hor jarraitzen dugu, eta askotan aipatzen dudan gauza bat da, uste dut, aurrekontu murritzekin jende gutxi egongo dela guk egiten duguna, egiteko gai izango litzakeena. Gaur egun. Claro, horretan Gaur egun, jorratuta zegoelako, Ez dakidana da, ia gu gai izango ginaken, Ja, alderantziz. Game of Throneseko aurrekontuarekin, Game of Thrones bezalako 12.000 kapituloko Ez da, hori, harrapatzea bai, zaila. ulertzen dizut. Eta gainera zoritxarrez, gero eta urrunago gaude. Hau da, euskal fikzioa edo euskal telebista orokorrean, gero eta urrunago dago benetako, telebistatik nolabait. Aukera horietatik, ez? Bai. Bai, esan dizute, guk, Goazen pelikula duela 11 urte idatzi genuen, 11 urte egingo ditu udan, rodatu genuela, eta pelikula bakar bat egiteko genuen, aurrekontua, gaur egun gutxi gora behera 6 atal egin behar ditugu diru berarekin. Hau da, guk ordu terdiko pelikula bat edo egiteko, orain 6 ordu egin behar ditugu. Eta zuk hartzen badituzu, gaur eguneko gainerako fikzioen aurrekontuak denek izugarri gora egin dute. Gora egiten dute. Eta ordea hemen bera egin dugu. Orduan, bueno, kanpora zoazenean eta guk, Goazen dexente erakusten dugunean, eta aurrekontua galdetzen duenean jendeak ez du sinisten. Ez du sinisten. Jendea etorri da, rodajeetara, nola lan egiten dugun ikustera, ez? Orduan, hobea, okerrago, baina egia da, ikasi degula, gidoilariotatik, aktore, teknikari guztietara, era batera lan egiten, nik uste dut, gauza duinak egiteko, denbora oso gutxian eta diru gutxirekin. Aldeik eta etekin gehien ateratzen. Zalantza da, ia gai izango ginaken, gaur egun diru gehiagorekin gauza dexente hobeak egiten. Ez dakit, espero Ja, agian ikusgarriagoak bai, baino Espero dezagun noizbait aukera hori edukitzea, Nik ez? zalantzan ez nuke jarriko, ez? Ikusi dut ze maila dagoen Euskal Herrian. Iritsi arte, bai. Zoritxarrez gertatzen ari dena da, jende guzti horretatik aipatu ditugun askok ja plan B hori A bihurtu dutela, ez? Eta orduan jende asko galtzen ari garala sektorean. Eta nik uste dut hori ez da gure ardura, gurea, baina batzuena bai da. Eta ari zate pixkat gaur egungoarekin konparatuz, aipatu nahi nizuke adibide konkretu bat, La Casa de Papel telesail espainiar famatuaren fenomenoa. Bueno, badakizue berez, lehenengo denboraldia Antena 3en eman zutenean, bueno, arrakasta izan zuen, baina bueno, gelditu zen pixkat eremu txiki batean. Baina aldiz, Netflixen jarri zutenean, izan zen mundu mailako arrakasta ikaragarria, itzela, bueno, Itziar Ituñok askotan esan du zer nolako zurrunbiloan sartu den. Posible ikusten duzute gaur egungo plataformak erabiliz, Netflix, Amazon, HBO, dana dalakoa, euskal telesailak, ez dut esango berriak ekoiztea, baina jada existitzen diren euskal telesailak imaginatu Goenkale aipatzen ari gara, Netflixen jarri ez gero funtzionatuko luke Ez. nazioartean edo oso tokiko telesail bat iruditzen zaizue? Baina problema da noiz egin dan, batez ere, eta nola egin dan, ez? Claro. Baina hori arazoa, osea, horregatik. Hori da, zuk jartzen baduzu serie zahar bat ere telebista espainolakoa, bueno, ez dakit, jakin beharko genuke ze pasako zan, Cañas y Barros batekin, ez? Baina Zu jartzen baldin baduzu, ez dakit, Twin Peaks, 20 urte dazka. Baina Twin Peaks ja badauka beste maila bat, ez? Claro, orduan baina jarri zazu La que se avecina edo jarri zazu ez dakit, ez? Puente Viejo bat. Hasi behar dugun lehenengo gauza da, guk ez ditugula estandar minimoak betetzen teknikoki gure aurrekontu mugatu direla eta. Hau da, Goenkale ez zen HD-n ere ez zen grabatzen, bukaeran falso HD batean ibili ginen. Hau da, ja hortik hasten garenean, gaur eguneko telesailak egiten ditugunean ere, guk ez dugu Dolby egiten edo ja gaur egun 4K erabiltzen da guk, bueno, ahal dugun neurrian egiten dugu, ez. Argi dago, nik uste dut, fikzioek gero eta leku gutxiago dutela telebista generalistetan orokorrean. Hau da, ez bakarrik hemen, Telecincok, telesailak adibidez, ba, arazoak ditu ondo funtzionatzeko. La Casa de Papelek Antena 3en, bueno, hasiera ona eduki zuen, eta gero beruntz egin zuen, arrakasta Netflixen eduki du, eta orain hirugarren denboraldi bat Netflixek egingo du zuzenean. Mataderok hasiera ona eduki zuen, baina gero oso gaizki joan da. 45 Revoluciones izugarri gaizki ibili da, hau da, fikzioak arazo bat dauka telebista generalistan ere. Gure konsumitzeko erak asko aldatu direlako. Baina adibidez, Netflixen ere El Ministerio del Tiempo uste dut izan zala, ez, petatu zuena ere, bai, osea, que bai da produktu batzuk, baina ja daude, ba hori ligatan bezala, ez beste liga batean jokatu dute hasieratik. Ja beraien ekipoak beste batzu dira, beste herramienta batzuetan egin dira produkzio Telecincok orain iragarri du, El Pueblo bere telesail berria, Amazonen emango dutela lehenago eta gero beraiek emango dute. Hau da, aldaketa batzuk daude eta aldaketa horiek hortxe daude. Eta aldaketa horien aurrean ezin duguna da betiko erara funtzionatzen jarraitu. Hori da. Pentsatu beharko dugu, nik bai uste dut euskaraz gauzak egin daitezkeela eta zergatik ez, munduan barrena joan daitezkeela. Osea, neri gauza telesail nordikoak adibidez asko gustatzen zaizkit eta ez dut hitz bat bakar bat ere ulertzen. Baina gustatzen zaizkit, zergatik ez du euskaraz ulertzen ez duen norbaitek, Bai, hizkuntza ez duela zertan traba izan behar. Bai, esan Aitzakia izan nahi dute daiteke beste bat, baina ez hizkuntza. Baina hortarako, claro, guk nolabait, estandar batzuk bete egin behar dituzu. Eta orduan hortarako, telesailaren planteamenduak ere, helburu horiek eduki behar ditu. Orduan, ez badituzu helburu horiek gerora oso zaila da, hau da, egin eta guk adibidez Goazenekin, bueno, ba, interes dexente eduki dugu. Jendeak ikusten du eta asko gustatzen zaio. Azkena, atzo, ez? Ba, Frantziako distribuidora batek ez, baina arazoa kasu hortan zein da abestiak. Gure apostua da, euskal abestien moldaketak. Guk, pentsatzen dugu Goazenentzako garrantzitsua dela, neska mutilek, ba ez dakit, Hertzainak, Negu Gorriak, kortatu Delirium Tremens edo holako taldeak, ezagutu ditzatela. Eta orduan gure apostua izan zen hasiera hasieratik euskal abestiak moldatzea. Claro, gero euskal abesti horiek ezin dituzu zuk, ez dakit, gaztelerara edo ingelerara itzuli, zeren abestiak horrela dira eta eskubide horiek dituzte. Claro, kanpora bidaiatu nahi duzunean, esaten dizut eta abestiekin zer egingo dugu. Ze nik abestiak ez ditut, nik, bikoiztu dezaket, Ainhoak esaten duena bikoiztu dezaket, baina abestia ezin badezaket bikoiztu ez zait interesatzen. Osea, kasu honetan traba abestietan, musikan gehiago. Kasu hontan, Kasu hontan. baina zeren guk kasu hontan goazen oso gauza, universala delako, esan nahi dut, atzo irakurtzen egon nintzen adibidez, gaztelerazko serietan apirilean zehar, binge watching hauek, 4 atal egunean ikusten direnak, ba, 10 ikusienetan, lehenengoa La Casa de Papel zan, baina 10etatik bi ziran bat zan Soy Luna eta bestea zan Violeta. Eta aurreko hilabetean zegoen beste bat, hau da, genero horren barruan, Badago eskaera bat. Publiko asko dago. Eta, Bai, eskaera bat. Badago, eta orduan goazen kanpora eramaten dugunean, jendeak ikusten du, eta ostra, eta atzo ez dizut, eta baina gero gure kasu hortan, Goazenen kasu konkretu hortan, ba, traba bat abestiak dira, ez? Bueno, traba, baina bueno, da, hori dela guk aukeratutako gauza bat kasu hortan. Nik uste zurera bueltatzen, ba, Casa de Papel, hau aipatu duzunez, ez, Casa Papel oinarrian ja dauka gauza fundamental bat, nik uste dut gauzak ondo funtzionatzeko, gero pasako da, ala ez da pasako, badakigu hau ere, ez? Bai. Eta da, gidoiak itxita zeuden. Kopuru bat zegon, eta gidoiak itxita zeuden, da orain horregatik eduki duten beste lan, ez? Bueno, hori eta beste gauza batzuk. Orduan, gero, bai egin zuena Netflixen zan berera moldatu, ez? Ez da eduki behar beldurra ere gauza moldatzea. Pues kapitulo berdinak zatitu eta eman zituzten 13 uste ziala, ez? 6, 7 ordez, ba, motzagoz, estandarretan, motzago, iraupen motzagoak hobeto kontsumitzen dira hemen kanpoan, ez da gero segido bi ikusi, ez? Eta exitoa izan zan itzela. Baina nik uste ja oinarrian ja edukia bera ja potentzi batekin hasten dala. Eta orduan guk jokatzeko, ba ez dakit jolastu beharko dugu Euskal Flixen, ez? Ez dakit nun. Bai, esaten de leku bat berria dana, ez dana ez hau, ez hura, ze claro, ez dugu edukiko Bueno, dirutza hori. baldin badizu, igual. Bueno, entzun dezatela eta kasu egiteko nahi duten guztia, ze hemen esaten dizu jendea badagola. Bai. Guk gauzatxo bat lortu genuen, gainera, Olatz eta biok elkarrekin genuen, Aitaren etxea Grezian ikusi zan. Bai. Ah, bai. Aitaren etxea Grezian erosi zuten eta Grezian euskeraz eman zuten greziarrezko azpitituluekin. Ah, bai, eh? Bai. Eta hemen ETB bin ez zan eman euskeraz, eta hemen ez? Bai, hemen ETB bin Alegia itzuli askotan erabiltzen dian aitzakia horiek, gero errealitatean ez diela. Eta, Ez, gaur egun ez. eta Grezian asko, bueno, telebistak esan zuen, aizu, bigarren denboraldia eta bigarren denboraldirik ez dago. Baina Guregan sinistu behar dugu bigarren denboraldia emateko, ez? Baina egia da, bueno, zaila dela, baina nik uste dut Bai, ez dala imposible egia, bat. Ikuslea dagoen lekura joan beharko genuke, baina hori ja azkenean ikus-entzunezko sektore guztiaren erreflexio bat beharko luke izan, ez? Azkenean, duela 30 urte bezala edo antzeko, estruktura edo mentalidadeekin gaude eta kontsuma erabat ezberdina da. Lehen etxera iristen zinen eta zer dago telebistan, ua ikusten zenuen. Orain ja ez da zer dago telebistan. Orain Ze ikusi nahi dut, ez? Bakoitzak nahi duena ikusten du, nahi duen eran, nahi duen momentuan, etxe berean ez dakit zenbat pantaila, eta nik gogoratzen naiz, gure etxean, ETB hasi zenean, lehia baldin bazegoen, batek ikusi nahi bazuen, ez dakit, Televisión Española zegoen zerbait, eta beste batek E T B-koak, ETB ikusi nahi duenak horrek irabazten du. Orduan, araua hola zan, amak ezarritako araua hori zen. ETB, ba, nahiak ETB ikusi nahi bazuen, ba, nik hala isilik eta ETB. Eta ETB. Orduan, baina gaur egun hori ez da hola. Ez hori, eta nik uste amaituko dela. Ba, amaituta dago, esan nahi zute, eta datuek hola esaten dute, ez? Kontsumoa, izugarri handitu da, gaur egun ez dakit Espainian ehuneko 25ak edo uste dut badauzkala ja, ba, Movistar, Netflix edo holako zerbait, Estatu Batuetan, datuak hortik doaz, eta Estatu Batuetan gainera ez dutenaren arabera, holako, ba, ez dakit, Netflix, HBO eta holakoak dituzten ehuneko 80 pikoak esaten du ez duela falta botatzen, ez duela ezertarako behar beste telebista hori. Hau da, behin hori dauka jende horrek ez duela ezertarako. Orduan, bueno, argi dago hori, aldatzen doala eta guk ezin duguna da pentsatu gurera etorriko direla. Ba, guk ikusleen bila joan behar dugu orain argi eta garbi. Eta ikuslearen bila aipatzen duzula, eta goazen ja pixkat goazenen sartzea. Kasu honetan, bueno, batipat nerabei zuzenduriko telesail hau, bueno, euskal gazteen artean, oso arrakastatsua izan da. Zuzenean, bueno, zuri galdetuko dizut lehenengo, Ainhoa, gakoa, arrakastaren gakoa, zein izan daiteken, zu aktorearen ikuspuntutik Xabiri begiratu gabe. <laughs> Normalean holako galdera berak erantzuten Xabiri gero galdetuko diot. Baina zure ikuspuntutik, zure ikuspuntutik, bai aktore bezala, bai, ba, bueno, ba, pixkat, ba, hemen gertatzen dena, ez? Ba, kalera zoaz eta Ba, bueno. zaletu guzti hauek umetan ere eta Goazen ikusten zenuen, ez? Bai, nik Goazen ikusten nun, osea, txikitan. Ikusten zenuen zu parte Hori da, aurretik. pelikula bota zutenan ni Goazenen oso jarraitzaile sutsua nintzen. Gero seria sortu zenuten eta ez nun hainbeste jarraitzen. <laughs> Gurasoak ez ziatelako ostiraletan telebista jartzen zuten, baina bueno. Kontua da nire ustez Goazenen gakoa dala, ba, jotzen ditun temak lehenbizi, bai maitasuna, bai oso aktiboa dala. Mugimendu asko duen serie bat da, ez zea aspertuko, kolore biziak ditugu jantzita, osea dena da mugimendua, kantuak, ez dakit, jendez beteriko irudi bat da. Orduan, ume txikiak betiko pirritx eta porrotx edo betiko takolo pirritx eta porrotx, horiek ja ikusita dituzte. Pingu ere bai. Eta Disney Channelea jo baino lehenago gurasoak ere badute bereien intentzioa, ez? Gu nahi dugu euskera. hemen mantentzea. Orduan, nahiago dut High School Musical jarri ordez, igual iguala dala, ba, euskeraz jartzea berdina. Eta beste, ba, limite batzukin, eta, ba, bueno, ba, historia berdina dira, ez? Orduan nire ustez gakoa hori dala. Bai gurasoen parte hartzea, hori ikusteko, eta baita ere, ba, umeak, erakarri izana, ba, bai, kantuengatik eta, ba, guzti horrengatik, bai, nire ustez. Eta zure ustez, Xabi? Zein izan daitekeen gakoa? Jakingo banu, bizitza askoz errezago izango litzake, ze hurrengo telesail guztietarako aplikatuko nuke, ez? Ja, bai. Jo, ez dakit, egia da duela hori 11 urte hau martxan jarri genuenean, ni Madrilen nengoen lanean eta Xabik deitu zidan eta esan zidan, aizu, proposatu didate gauza bat, baina eromena da, jendeak ez dit ezetz, eta esan nuen, ba, orduan nik baietz esango dizut, seguro. Eta nik uste dut, hasiera batean, abestiak zirela ziurrenik, harrapatzen zuten. Bai, eta gaur egun ere, guk hasieran telesaila, bueno, pelikula, gero telesaila pentsatu genuenean, 4 urtetik 12 urte bitarteko jendearentzako zan. Eta jende guztiak esaten zigun, erotuta zaudete, ez da ideia ona, ez, gainera guk esan genuen, telesaila egingo dugu, baina antzerkia egingo dugu, ikastoletara bisita eta aplikazio bat nahi dugu. Hau da, ez dauka zentzurik gaur egun telesail bat bakarrik egitea. Eta esan ziguten, telesaila ez, zeren adin horretako jendeak ez du telebista arrunta ikusten, antzerkia ez da pentsatu ere, ze txikiagoak badoaz Pirritx eta Porrotx ikustea, baina ja 8 urtekoek ez dute antzerkira joan nahi, así que ahaztu, dana izan zian, holako, eta guk bagenuen holako gogoa, Xabik badauka adin horretako alabak, nik baditut ere, eske ez dago euskeraz ikusiko duten ezer ez. Nik askotan, kontatzen dut, nik bi alaba ditut, nik dana euskeraz hitz egiten dut haiekin, eta batean alaba handiak txikiari gazteleraz hitz egiten zion, eta esan, zergatik hitz egiten diozu gazteleraz? Eske Frozenen ere erderaz hitz egiten dute. Eta ahizpak dira, eta orduan nik ere gazteleraz, ez? Eta, ostras, hor azkenean, zuk sortzen ez badituzu holako erreferenteak, Bilatuko jendeak bilatuko ditu. ditu. Eta ikasi azkenean. Claro, orduan pixka gure erronka zen, sortu egin behar ditugu, edo berpiztu behar ditugu, ez? Ze gertatu zen, gure sorpresa izan zen lehenengo denboraldia, 4 urte, 12 urte bitarteko hortarako pentsatuta zegoela, musika oso garrantzitsua da, batez ere txikiak musikarekin engantzatzen direlako, eta igual lehenengo urteetan musika bakarrik entzuten dute, eta gero ja telesaila ikustera eta sartzen dira, baina gero audientziak erakutsi zuten, helduagoek ere telesaila ikusten zutela. Asko, ba, Ainhoa bezala, ba, txikitan ikusi zutelako eta jarraitzen zutelako, gurasoek ere ikusten zutela, eta orduan, bueno, ba, tramak ere heldutzen joan ziren, gure aktoreak ere heldutzen joan ziren, eta orduan orain oso oreka, bueno, oso entretenigarria, baina zaila den oreka batean gabiltza, zeren txikiagoengana iritsi nahi dugu, baina ez ditugu ere helduagoa, heldutxoagoak, eta heldutik direnak galdu nahi, baina aldi berean orduan trama askorekin ez duzu, bueno, hau nola esplikatuko dut, ze 4 urteko edo 5 urteko, 6 urteko neska mutilak, hau ulertu behar du, baina aldi berean ez da oso infantila gelditu behar 14 urtekoarentzako, eta erronka polita da, ez? Eta askotan bai, nik uste dut, hori zuek igertzen dezutela ere, Bai, hurbiltzen zaizuen igertzen da, jendean, ez? Azkenean, jo, ba, badaude jarraitzaile batzuk oso fidelak direna gurekin, eta beraiek ni bezala, nik beraiek hazten ikusi ditut. Osea, urtero antzerkitara etorri edo urtero, ba, argazkia ateratzea etorri, eta nik badakizu zein zean, klaro, hasi dira ikusten, ez dakit, 14 urtekin txorrada batengatik, eta azkenean 3 urte pasa dira. Orain ez daude laugarren DBH, orain daude bigarren batxilerren. Claro. Ja beste tema baten Eta gaude sartuta. Adina zaizeatela, sentsazioa daukazu ze nei askotan hitz egiten eta gertatzen zait, goazen fenomenoarekin, lehen aipatu dugu pixkat guilty pleasure hau, ez? Plazer ezkutua edo. Gaztetxo honek bai aitortzen dutela, ikusten dutela goazen, baina badago adin tarte bat, <laughs> 12, 16 bitarte, esaten dute, ez, ni goazen ez dut ikusten, hori umeentzako da, baina ikusten dute. Bai, ikusi dezakete. Bai, egin Ba, bai, hori kalean. esan ez dute, Ah, sako, bai. bueno, gauza guztietan, nolabait, serie, pelikuletan eta beti, zera, aspirazional horrek beti ondo funtzionatzen du, ez? Hau da, nik 12 urte ditudanean ez dut 12 urteko protagonista bat ikusi nahi eta gutxiago 8 urteko norbait. Ikusi nahi dudana da 16, 17, 18ko bar, eta 16 urte ditudanean nik nahi dudana da 20, 25 urteko jendean, eta horrek beti horrela funtzionatu izan du. Gero ja helduagoak garenean, bai ikusi dezakegu umeen zeakin, nostalgia puntu batekin, o zeakin, ez? Orduan, hori hola da, guk, argi ikusten dugu, eta batez ere mutilak lehenago irteten dira. Hau da, neskek fideltasun gehiago daukate horretan ere bai, ez? Eta adin gehiago, eta mutilak igual, ba, 10, 12 urtekin, ja lotxa gehiago daukate, eta hori bai, Igertzen da, gero guk ikusten dugu, ba, zuk nabarituko duzu, ze jende asko hurbiltzen zaizu, eta adin guztietako jendeak ezagutzen zaitu. Gertatzen zait askotan, bueno, denei gertatzen zaigun zerbait da, kalean gaude eta igual, ez dakit, ba, txosnetan, o ez dakit, gazte giro jendearen lekuak eta hola. Kontua da, jute zeanean area, zu badakizu, ba, txikiak ez dute lotxik ez, oraindik ez dute esperimentatu puntu hori, baina gure adinekoak edo zaharragoak direnak begiratu, bai begiratzen zaituzte, goitik behera, badakite oso ondo zein zean. Igual ez dute kontsumitzen, baina badute o ahizpa txiki bat, edo lehengusina bat, egun guztia Goazeneko karaokea jartzen dabilela, edo badakite zein zean, orduan ez dakit dan kontsumitzen dutela, ze ez dut uste kontsumitzen dutela, ze egia esan, Goazen ez da nire ustez nerabe bat, hau da, 17, 18, 19 urteko pertsona baten produktu egokiena, ez? Ba, fisika o kimika igual izango litzateke askoz gertuagoa edo lantzen ditun temengatik, esan nahi dut askoz, ba, beste limite batzuk dituen serie bat da. Baina bai egia da oso sekretuan eramaten dala nik badakit zer dan Goazen, edo ondo iruditzen zait Goazen existitzen dala, ez? Gehiago jotzen da pixka bat ezetzera, ez dakit zergatik, baina jotzen da asko. Eta nik uste gero ere, bueno, zenbait jenderen artean eta, bueno, esan lehen pixkat aipatu dudan ildoan ere, ez, euskerarekin badirudi arrakasta eduki baduzu, pixkat ia barkamena eskatu behar duzula, eta ez dakit ia da euskeraz telesail bakarra dagoelako zoritxarrez, baina jende askok perspektiba hori galtzen du, ez? Ez da konturatzen telesail hori ez dala gure adineko jendearentzako, guk ikus dezakegu, baina eta begi horiekin epaitzen dute telesaila. Eta gogoratzen naiz, ba, batek Twitterren, jo, Sex Education ikusten ari naiz, eta jo, hauek Sex Education daukate, eta guk Goazen, ba vaya diferentzia duzu. Ja, claro, baina Sex Education helduontzako da. Eta Goazen ez. Nik nere alabari Sex Education jartzen badiot, ba ez zaio gustatuko. Nerabeak ikusten dute, eh? Baina, 16, 17 urtekoak ja danak ikusita daukate. Ba, hori da, baina helduentzako, esan nahi dut. Bai. Bueno, Claro, helduak, Claro, bueno, helduak, nerabeak. Bai, Goazenen daukazue Fisika o kimaren, targetaren osea, goiti. kimikaren edo heldu, datu hau da, edo baina esan nahi dut, joko berdina du. Baina askotan, begira, ze guk ere esfortzu hori egin behar dugu, telesaila idazterakoan edo planteatzerakoan, gauza askotan ez dut, a ber, ze publikora goaz, Ja, zaila, zaila. norentzako tramak, zer esango dugu, zer ez dugu esplikatuko, zer. Claro. Eta askotan, ba, zoritxarrez telesail bakarra dagoenez, badirudi, saiatu behar da gehiena hartzen. badirudi Goazenek Legala izaten. Goazenek dana Bai, behar horrekin duela, kupoa ez? dago. Claro. Orduan, Eta aipatzen Dana duzula, kontatu behar duela, zoritxarrez bakarra dala, mahai inguru honek izena du Goenkaletik Goazenera telebistarako euskal fikzioa. Bueno, zurekin hasiko naiz, zuri galdetuko dizut. Non dago euskal fikzioa une honetan? Ba, euskal fikzioa dago hor, ez? Nahi batean, nahi eta deseo handi batean, eta azken finean nola ez daukagun plataforma horietakorik hemen gugan ekoiztuko duena, gugan sortzaile bezala ikusten gaituena, ba orduan, ba, ETB da, leku bakarra, eta ETBek egin ditu saiakeratxo batzuk, ez? Iaz egin zuen, hasi zan hor mugitzen martxan jarri zituen bi hiru serie, baina azkenean ez zan atera ez da bat, orain badirudi berriz ere martxan jarriko duela makinaria hori, ba hori denbora galtzen ari dira. Osea, denbora joaten ari da peligrosamente, nik lehen esan Eta nuen bezala. zergatik uste duzue ez dagoela euskal telesailik une honetan, edo zein izan daiteke benetako arrazoia? Baldin Nik uste dut badakizue, benetakoa dirua dala, eh? Dirua da arrazoia? Bai. Gero da, diruaren atzetik beti dago borondatea. Borondate politikoa kasu honetan, ez? Ze, claro, hemen gauzak ze egiten dan politikak erabakitzen du. Politika kulturala, politika soziala, politika ekonomikoa. Bale, baina beti dago, ez? Baina bai, nik ez dut uste dagoenik hor gauza ezkutuan nahi dugu denak ikustea Merli gazteleraz. Eta gu doblatuko dugu merketxoagoa dalako. Nik uste dut benetan ohitu garela o gerala kolokatu dela ETB bera ere, ba, hau daukat, eta hau daukat, eta hemen nago, eta ezin dut gehiago, eta ba, hori atzeago daudenak, ardura gehiago daudenak, nik esan du lehen, ez da bakarrik euskaldunontzako materiala jana sortzea, guk egiten ez badugu, besteek egiten ez, besteak kriston arrakasta dute, orduan jan da jan nahi gea, osea, seriak ikusten ari gea, pila, pila, ez, orduan, ba, nik uste dut hor dagoela, esan, a ber, hau bai, honek bai funtzionatzen du, fikzioa egin behar da. Zenbat zian arrakasta eukitzen dutenak 20, eta 80ik edo ez, ez dakit, 30, 70, baina 100 egin behar dira, ez? Zu okindegian bazabiltza egingo duzu gero gaztakua, gero holako forma, gero eramaten da, baina okindegia beti dago martxan. Ba, fikzioa egin behar da. Eta zuek hola mundu horretan zaudetela, askotan entzuten dira albisteak, egingo diala, ez diala egingo. Benetan sentitzen zuen zerbait mugitzen ari dela hor? Benetan nik esango nuke, pixkat gizartean txertatuta dagoela pixkat kezka hori. Ze nik uste dut kezka badela. Baina sentitzen duzue kezka hori baita ere, ba, egon beharko luketenen gainean dagoela? Osea, sentitzen duzue zerbait mugitzen dela benetan hori aldatzeko? Jo, galdera zaila da, zeren... Bueno, Ai, naiz pixka sentipenez. Kezka nik uste dut badaukatela, baina gaudela pixka bat hor. Sentsazioa, osea, kezka hori dagoen. Nik pixka bat lehen aipatzen nizunaren ildoan, nik uste dut arazoa estrukturala dala, kontzeptu aldetik. Euskal ikus-entzunezko sektore osoa birpentsatu beharko litzakela. Eta ETB da euskal ikus-entzunezkoaren plataforma gaur egun bakarra eta dena hortik pasatzen da, edo denak hortik pasa behar du, ez bakarrik telesailak. Zine pelikula bat egin nahi baduzu, ETB-ren intereskarta behar duzu hortik dirua jasotzeko, ze bestela zaila daukazu euskarazko pelikula bat montatzeko. Hau da, ikus-entzunezko guztia, euskarazko guztia, azkenean edo ia guztia ETB-tik pasatzen da. Eta igual hor, gauzak birplanteatu beharko lirateke, ez? Ez dakit, nik askotan esaten dut, ETB-k ezin du Peppa Pig erosi, ezin du Patrulla Canina erosi, baina eske umeek hori ikusi nahi dute. Orduan, igual ez dakit, igual erreflexioa izan beharko litzake, bueno, goazen diru bat jartzea, Netflixi deitzea, HBO-ri deitzea denak, esan, nik itzuliko dizkizut Peppa Pig eta itzuliko dizkizut Patrulla Canina eta euskaraz egon daitezela hor. Hau da, Movistarren gauza batzuetan badaude euskarazko azpitituloak, Eusko Jaurlaritzak pagatuta. Nik ez dakit ia hemen euskaraz hitz egiten duen jendea egongo da, ez dakit ia norbaitek hori, aukera hori norbait noizbait erabili duen. Eta ze moduz zeuden? Bai, txukun. Baina, esan dizut, nik horrek euskera laguntzen du? Pff, gutxi. Nik uste dut, gutxi. Peppa Pig eta holakoak euskeraz eukitzea Netflix batean, jo, ba, igual horrek gehiago lagunduko liguke. Orduan, nik ezin badet, zeren gaur egun ere horrela da, esan dizut, zuk nahiz, E T B-k nahiko balu Peppa Pig erosi, Peppa Pigekoek I1eko distribuidorekoek ez liokete inoiz E T B-ri salduko. Beraiek saldu nahi dutena merchandisinga da. Eta merchandisinga saltzeko zein behar dute, gehien ikusten den lekuetan egon. Hau da, ez zaie interesatzen E T B-n egon. Orduan igual aldatu beharko genuke gure planteamenduak. Bai, barkatu, segi, barkatu, barkatu. Eta telesailetarako gauza bera, Telecinco ikusi ez du, lehenago Amazonen emango dute, eta gero Telecinco emango dute. Ba, igual reflexio batzuk egin beharko genituzke, beste finantziazio bide batzuk bilatu, beste planteamendu batzuk egin, eta igual E T B-k bigarren leihoa izan beharko luke, eta saiatu beharko genuke euskarazko zeo zer holako plataformaren batean. Baina horrek denak sektore osoa inplikatu behar estrukturalagoa dela arazoa, alegia ez esan dela nahi dut, bestela, azkenean denok gabiltza, ahal dugun neurrian, bizirauten. Orain, euskal ikus-entzunezko sektorearentzako biziraupen moduan dago. Ez dago, esango nuke duzuke pentsatzen. Bai, lehiatzeko moduan edo biziraun da helburua, bizirautea. Bizirautea da helburua, ez? Eta, Bai, eta orain dela 10 urte oparoa zan, ez? Konparazioan, orduan esan nahi dut, eta goatzen naiz lehengoan ere aipatzen zala, ez, gallegoak eta jarraitzen dutela produkzioa asko egiten, eta ez, esaten da, bai, baina eske hemen eten egin da produkzioa. Orduan zailagoa da gero berriro ere txanpa horiek hartzea, ez? Horretik esate denbora galtzen ari garela. Ze importantea dela modu batean da bestean ekoizpenak bultzatzea eta dinamika hauek ez geratzea, gu webseriekin hasi gera moduan, egongo dira beste hainbat formato eta formula, erreplanteatzeko eta hauspoa emateko, ez? Aipatu duzue pixkat umeak, publikoa, etorkizuneko publikoa, aipatu ditugu ere bai pixkat kontsumitzeko modu berriak. Irakurri nahi nizuen hola, Berria egunkarian hain zuzen, Garazi Goia, bueno, B B C-n lanean orain dela 10 urtetatik dabilen pertsona, asko dakiena gaina gai honen inguruan. Orduan irakurriko dizuet zatitxo bat, eta besterik gabe jakin nahiko nuke, a ber, ados zaudeten edo ez. 4 urteko nire alabak, bueno, Garazi Goia Londresen bizi da, hori aipatu dut. 4 urteko nire alabak, Londresen bizi dena, Netflix erabiltzen du gustuko dituen marrazki bizidunak aukeratzeko. YouTubeen Pirritx eta Porrotxen bideoak ikusten ditu. Netflixen ez badu nahi duen aurkitzen, Skyren aplikazioa irekitzen du. Alexari galderak egitea ohikoa da berarentzat. Badaki Siri nor den. Nire alabak badaki ETB hirun euskaraz marrazki bizidunak dituen kanal bat dela. Baina oso gutxitan ikusiko ditu bertako edukiak telebista pantaila batean. Nire alaba Londresen dago. Eta hemen, telebista sektorearen aurrerapenak lehenago etortzen badira ere, Goierrin dagoen 5 urteko nire iloba ere jarrera oso antzekoak, berdinak ez esatearren, ari da garatzen. Haiek dira etorkizuneko audientzia. Guk ez badugu egiten, guri egingo digute. Bestela besteek, Netflixek, Amazonek, eta antzekoek egingo digute guri. Eta horiei ez zaie axola guk zer sentitzen dugun. Eta bueno, gero esaten du, agian berandu egin izango dela erreakzionatzeko. Uste duzue guk ez badegu egiten aipatu ditugun plataforma guzti hauek guri egingo digutela, osea, gure gain etorriko direla? Daude ja, ez? Osea, oraintxe bertan uste ziala, Estatu Batuetan 500, 400, ez dakit zenbat, kasi 500 serie atatzen dira. Pentsa hori danak hona iritsiko ja, ez dakit danak, baina asko. Orduan, eta ez dakit, ba, nik askotan egiten dut txiste txar hori, baina Thanksgiving dana dakigu zer dan, ez? Edo Acción de Gracias, eta hori, ez dut esaten ez dagoenik ongi hori jakitea, baina ni batzutan ikusten ditut gauza amerikarrak, eta ni ja oso amerikarra naiz. Osea, ja falta zait banderarekin bukatzea horrela, <laughs> porque ja badakit zerk motibatzen naun, ja, ez? Eta ez dut esaten berdina egin beharko litzakenik ikurriña batean, hor er nion, ez dakit. <laughs> Baina esan nahi dudana da, badagoela hor beste mundu bat, globalizazio gauza on asko dituen seguraski globalizazio honetan, ba, peligrosoak direnak, ez? Eta gurea ez badugu, ez badiogu balorea ematen, ba, Sajaun etorri behar da, baztango norbait, baztango istorio hauek, ez, pelikula hauek, esateko, ba, Sajaun dago hor, osea, venga, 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 venga. Hemen ditugula gure gauzak ere bai, besteenak dirala ere bai. Ze batzutan pentsatzen dugu nik goatzen naiz, eta ETB-ko jende batzuekin hizketan, ez? Bai, baina gurea, gurea, bueno, a ber, gurea, baina kasu hortan Amezketako marabillosa hau genuen gurekin ekoizpen taldean, ni bezain pija, friki edo eroagoa zan. Eta han bizi zan, osea, batzutan kontzeptu horiek euskaldunak zer gean, ez? Nik uste dut irekiak izan behar dugula konfiantza gure profesioko jendearengan, eta ausardi horrek ez gaitzala pentsatu euskal kulturarekin lotuta dagoen ezer ez, hobea, ez txarragoa da. Guregan ez duzula sinisten esango zenuke? Guregan ez du, ez, bai, ez dugula behar bezala sinisten, bai. Bai, nik uste dut ez. Argi eta garbi. Euskal kulturarekiko daukagula horrelako gauzatxu bat, ez? Bai, kanpotik esan behar digutela, jo, hau ze interesantea. Eta orduan geatzen gea, ba hori gure lau gauzatxo horiekin, justu, ez? Eta nik uste denetarik hitz egin dezakegula eta beti guk egindakoan gure tokia emango diogu, gure umorea, gure gauzak, eta hori ere importantea Bai, beti nabaritzen da gainera, depende nun dagoen sortua produktua, nik oso nabaritzen dut, noiz den serie frantses bat, espainola, ala Inglaterrakoa, ala eskotzesa, eske nabaritzen da, ez dakit, da txapa bat balu bezala, ez? Atmosferan nabaritzen da, umorean ere bai, pila bat. Eta nire ustez ez dala ezertaz gure burua behartu behar zerbait ez dakit nolakoa sortzeko. Sinesgarriagoak iruditzen zaizkizu. Argumentua ona bada, funtzionatuko du. Ezer behartu gabe. Eta nahi baldin bada, noski. Eta aitzakia dirua bada, beste bide bat, gainera zuk oso ondo ezagutzen duzuna, webserien mundua izan daiteke. Ze iruditzen zaizuen webserien mundua, igual zu gazteagoa zehala, ez dakit webseriak ikusten dituzun interneten, sare sozialen garrantzia pixkat konparatuz eta bar, bueno, zure kasuan homofobikak, youtuberrak eta egin dituzu. Izan daiteke beste, pixkat euskaldunon artean ari naiz, izan daiteke beste bide bat, webseriak sortzea, sortu ziren, bueno, orain dela gutxi txoministak adibidez, interesgarria, osea, badaude hor beste Hor dago beste bide bat, eta hori bai ez dela geratuko, ez? Hor badauka formato txikiak, ba, eskuragarriago egiten duen produktu bat da. Baina hor ere, klaro, euskarazko produktu bat ozeano handi horretan interneten jartzen baduzu, oso errex egin dezake glu, glu, glu bera, ez? Esan nahi dut ze, klaro, oso zaila da erakustea. Orduan gure kasuan konkretuki ETB genuen, bigarrenean gutu berrean, ez? Bultzatzaile. Ah, ETB-ra iritsi zen, ETB-k ekoiztu zuen gure bigarren webseria txikiantzalako, beraien apustutxoak ere egiten hasi nahi dutelako, eta baina, klaro, badakigu guk apustu txikiak ezin direla gero txikiak izan promozioan, ez, azpitik heldutzen duena handia izan behar dela, bestela interneten ez da ikusiko. No sé, importantea da gu lehenengoa berriarekin atera genuen, hemen egon ginen, eta orain ETB-ekin atera dugu eta hemen egon gera. Horrek esan nahi du behar ditugula indar guztia jarri, sinistu berriz ere, eta esan, ba, promozioan joango gea tope, eta esango dugu gutu berra, gure produktua, gure produktua. Eta ikusiko dugu, gero ikusiko dugu gustatzen zaigu ala ez. Bueno, hori jada beste maila bat. Baina oso importantea da euskal produktuak hartzea bere lekuaz. Egiten dan bezala beste gauza guztiarekin, janariarekin, <laughs> ez, claro, bai, hoi da, ez? Bueno, Hori da, prestigioa ematea. Oso herri txiki batean gaudela eta egia da globalizazio baten barruan bizi garela, ez? Garazi etorri izan, duela urte bete edo oronan, eta oso interesgarria izan zen, berriako elkarrizketa ere irakurri nuen, eta nik uste dut Garazik hitz egiten duena dela, pixkat, lehen planteatu dudan hau, ez? Hau da, umeek eta gazteek eta ja inkluso helduok, aukeratzen dugula nun ikusten ditugun gauzak. Orduan, ezin diozu inposatu edo ezin diozu, orduan, zailtasun horren aurrean guk jarraitzen dugu, ba hori, duela 30 urteko, paradigma berdinekin. Berdinekin. Eta orduan horrek, ba, arazo batera eramaten gaitu, zeren jendeak ez du berdin konsumitzen eta gainera ez du berdin konsumitu nahi. Eta orduan, hor birplanteamendu bat egin behar da. Gero nik uste dut ere autokritika egin beharko genukeela adibidez, euskal munduan askotan. Oso gutxi gea eta badirudi ere oso banatuta gaudela. <laughs> Talde badago, beste talde badago, ez honek egiten badu nik orduan ez, besteak bai, ez dut, ostia. Laukatu gea eta ja, ez dut esango Gipuzkoa eta Bizkaia eta bestea, baina badirudi eta askotan kosta egiten zaigu elkarrekin jotea, ez? Eta sinergia batzuk bilatzea, eta sinergiak egon litezke, eta ba, nik ez dakit zergatik, nik ekoiztetxe baten lan egiten dut, ez, baina ez dakit zergatik ETBk egiten dituen gauzak gero ez diran, ez dakit, Berrian saltzen eta besteak ez dakit zer, eta zergatik ez dugun sortzen, ba ez dakit. Ez dakit oso ondo zeintzuk diran, hor beste jende batek eman beharko lizuke erantzuna, ez, baina hain gutxi izan da, oso kolaborazio gutxi dago. Hedabideen artean, bai, gure artean. Osea, martxa handizina, marketingak gainera garrantzitsua gaur egun, ez? Promozio gutxi baldin bagera, indar gutxi egin badezakegu eta gainera bakoitza beretik baldin badijoa, ba, etorkizuna ia zaila dala, ez? Orduan, nik uste dut, ez nuke ezkorra izan nahi, eta nik uste dut, lehen hitzaldia hasi baino lehen, Chernobyl telesailari buruz hitz egiten egon gea, HBO-n hasi zan, aste honetan. Oso ondo dago. Chernobylli buruz da, eta denek ingelesez hitz egiten dute. Eta, jode, zergatik hitz egiten dute ingelesez, eta ez da, ostia, ba, seguraski, beraiek izan direlako lehenengoak, esan dutela, apostu egingo dugu serie honegatik. Ba, igual, biharko egunean etorriko norbait, ingelesez egingo du, ez dakit, ETAri buruzko telesail bat, edo gure gauza batena. Guk egiten ez badegu, beste norbaitek egingo du edo egin dezake. Orduan, egin ditzagun guk, apostu egin dezagun eta ikusi dezagun, guk baditugu historiak eta guk egiten ez baditugu, eta onak baldin badira azkenean mundu osoan erakargarriak diren historiak, ba beste norbaitek egingo ditu. Bai, baina ez du zertan gure historiari buruz zertaz Ez, baina esan dizut, baina gure mundu barruan, baina nik esan nahi dudana da gure mundu barruan, badaudela historia batzuk, bai ez, ba hori, ba Txernobilen kasua oso ona da, eta ez, baina eta zergatik egiten dute ingelesez, zergatik ez dute egin Ukrainiako, zera, ba, apostu egin dutenek, ba, Ba, salgarriagoa dalako azken finean. Ba, eta ekoizpena ere ez dutelako Ukrainian egin, esan nahi dut, telesail ingeles bat, amerikar bat da. Orduan esan nahi dut, ba, horiek euren hizkuntzan egiten dute, ez? Orduan Nik esango nuke Merli edo Pulseras Rojas bezalako adibidez, argumento batekin zoazenean. Vermelles, Pulseras Rojas adibidez, adibide on bat da. Katalunia, Katalunia ekoizpena, eta Merli ere, bai. Steven Spielbergek erosi zuen gidoi horren egokitzapena adibidez. Hor daukagu eredu bat, Katalunia adibidez. Ederra, bai. Eta horrelako eredu batekin jute bazea ETB-ra, ez dakit nik ehuneko ehunean apustua egin dezaken, ez? Eta nik uste dut egin behar diala, osea, hori ez dala ere gurea edo ez gurea, eske hori gure historiak dira. Ez gure institutuan gertatu daitezkeelako gauzak, claro, hor dago aukera bat, ez? Filosofoko irakaslea horrela izatea. Bueno, baina horrek egiten duen de repente esnatu araztea gazteei eta interesa ikusteko hori, ez? Bai, harrapatzea azken finean, ez, Harrapatzea, hasiera batean. harrapatzea eta mezu batzu nonbaitetik sartzea, ez? Bai. Eta pulserasena ere evidente izan da. Hombre, bai. Katalunian ere hemen baino askoz hobeto daude. Esan Bai, dizut. nik uste dut modelo bat aipatzen ari zinen, bueno. TV3eko batez besteko audientzia gurea baino askoz, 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 askoz handiagoa da. Gu kanpora goazenean, ez dakit, goazenekin Madrilera eta, esaten du, ba, kriston audientzia daukagu, eta ikusten dute zifra eta hau kriston audientzia da, eta ez du, ba, bai, E T B-rentzako kriston audientzia da. bai. Baina, claro, TV3en hogeita piko, ehuneko hogeita piko egiten dutenean, orduan bai atentzioa deitzen du. Zuk ehuneko bost, sei, azken bigarren denboraldiko azken atalak 9 bat egin zuen. Kristona da. Osea, oraindikan audientziaren menpe jarraitzen dugula. Hori da, Bai, oraindikan, bai. erabat. Eta, Bai, osea, ez guk denboraldi hontan asko nabaritu dugu, jendeak gero eta Movistar gehiago daukala, gero eta Euskaltel gehiago, ez dakit zer, orain audientzia, diferituan neurtzen da. Hau da, aukera dago eguneko audientzia eta gero 7 egunetara bildu zuen audientzia. Bai. Ba, atal gehienetan, guk eduki dugun audientzia ia bera izan da, ostiralean gaueko 9:00 ikusi dutenek, eta gero astean zehar berriro Movistarren edo ikusi dutenak. Eta audientzia hori gero ordea ez da batzen, baina bikoiztu egin dugu ia audientzia hori. Aplikazioan, ba, izugarri ikusten da, ze datu horiek bai diela oso fidagarriak. Azkenean Netflix ekoitza bezala da, ez? Goazeneko karaoke guztik, goazeneko WhatsAppa, aldatu egin eta da, esan dut, kapitulo guztik. hemen badaude umeak eta gurasoak. Guraso asko kejatzen zian, jo, ostiraleko pintxo potea izorratu diguzute, 9:00 eman behar dugulako hor. Eta jo, kasi barkamena eskatzen, ez? Eta orain guraso askok dute, bueno, ya está. 9:15, 9:30 goaz, Movistarren jartzen dugu atzeago, eta listo, ja pintxo potea egin dugu. Pintxo potea. Mila esker, bai. Bueno, orduan, konsumitzeko era aldatu egin da. Eta korrika, eta guk hori nabaritu dugu 3 urte hauetan. Bai. Hasieran zan, como, eta orain ikusten dugu datuak hor daude, eta hori horren aurrean, ba, ezer gutxi egin daiteke. Bueno, nazioartea begira jarri baino lehen, pixkat euskal telesailekin eta itxiz, hola, bi galdera egin naizkizueke. Lehenik eta behin, bueno, eginez hola pixkat errepaso azkar bat, ba, euskal telesailen artean, ba, ez dakit, Hasi Berriak, Bi eta Bat, Jaun da Jabe, eta abar, Balbe Mendi. Gaur egun, imaginatu ematen dizuela, telesail horien remake bat egiteko aukera, <laughs> ze telesail aukeratuko zenuke, hori lehenengo galdera eta bigarren galdera. Zuen esku uzten baldin badute aurrekontu mugagabe batekin, nahi dezuen euskal telesail bat sortzeko, berdin zait generoa esaten badiazue, edo gidoi, edo istorioa, edo aktoreak, edo nahi dezuena. Zein aukeratuko zenukete? Alde batetik hori, ze telesail berpiztuko zenukete gaur egun? Pentsatuta pixka bat, 2019an gaudela, eh? Ba, pixka bat Netflixen edo HBO-n edo nola funtzionatuko lukeen, eta gero bestetik, ba, bueno, ze telesail sortuko zenuketen zuen eskutik. Edo parte hartu nahi zuten aktore moduan, edo zuzendari moduan, nahi zuten bezala. Zu nahi baldin baduzu hasi, hola? Hombre, nik uste Balbe Mendik boleta asko ditula, ez? Balbe Mendi bat hartze baduzu gaur egun. Bitxi da Balbe Mendi konkretuki jende askok aipatzen du beti. Beti Bai, claro, dalako genero bat gainera, orain oso oso, ez? Asko asko egiten dira genero horretan, ez da? Bai, thriller. Thriller, intriga, gero dago hor ere fantasia, bueno, ez, personaje naturaren, ez, garrantzi hori, eta bai, nik uste dut Balbe Mendi erraz egin daitekeela remake bat, bai. Zure aukeratua? Nik Balbe Mendi esateagatik, <laughs> Hasi Berriak esango nuke, nik egin nuelako, oso ondo pasa nuelako, eta iruditzen zaidalako hurrengo urratsa izan beharko lukeela, hau da. Bai, eskamp da hori, ez? Pirritx eta Porrotxekin, badago, eta Ene kantak eta jende horrek oso ondo egiten du, adin baterako, gero goazen dago, hurrengo urratsa, Hasi Berriak, Skam edo antzeko zeo zer izan beharko luke, ba berriro esaten duguna, ez? Ba, 12 urte dituzunean, 14 urte dituzunean, eta orain ze ikusiko dut euskeraz, zeo zer egon dadin. Orduan, adin tarte hortarako, zeo zer, egitea, ba, Elite dauden bezala eta Skam eta holakoak. Bai, gero sare sozialetan galdera bat bidali zuretzako gero bidali. <laughs> Gustatuko litzaidake horrelako, publiko ikusle ziurrenik zailena, fideltasun gutxiena daukatena, publiko horrekin zeo zer egitea eta sare sozialak erabiltzea eta sare sozialetan ere euskara bultzatzea, eta nik, estilo hortako Bai, ez bakarrik telesaila bera geratzea, baizik eta pixka transmedia Hori da. Orduan hori berpiztuko nuke, ba, berraldatzeko, ez? Eta zure kasuan? Goazenek ez du balio, eh? Ez ditut horiek ikusi. Claro, hauek ja. Urruti etortzen zaizkit, orduan, Balbe Mendi Bueno, ba, zure kasuan, botatzeagatik ze telesail sortuko zenuke? Ze serie sortu? O ze gustatuko litzaizke, ze genero? Oso argi daukat ze publikorako nahiko nuken. Ba, bueno, ba, gazte jenderako izango zan, hau da handientzako, ja beste era batera ikusten duguna telebista, bai mugikorra, bai nahi duzun guztia. Ez dakit. Sense8 antzeko bat bai gustatuko litzaidake sortzea. Hau da errealitate bat, baina errealitatetik kanpo doana, ba, merke atera daitekena nahi baldin bada. Osea, zientzia fikziotik joz, pixka bat. Bai, baina ez duzu zertan kriston nabe bat jarri behar. Baizik eta mentalki zerbait sortzea, ba, konexio berezi bat eta gela beltz batean gaude eta zuk handik konexio berezia daukagu, osmosis bezala, osmosis, sortu dute Frantziako enpresa batek eta kriston arrakasta dauka bai Netflixen, nik ikusi dut. Eta ikusten da, nabari da, ba, argumentua daukala pisu handiago bat visualki dana baino. Eta nire ustez nahi bada sortu daitekela, eta bai, ni joko nuke ba zerbait ba hori. Filosofia antzeko kontu batean sartzea. Telesail horretan zu aktore eta Xabi eta Olatz egongo lirateke kamera atzean, eh? Hori bai, ez? Bai, noski, ahal bada. Nik telesail politiko bat egingo nuke. Politiko bat. Osea, Borgen moduko bat, baina Euskal Herrian. Neri telesail politikoak asko gustatzen zaizkit. Ah, bai. Errealitatearekin lotura Eta daukatenak posible ikusten duzu, adibidez Borgen aipatu dut, nordikoak, imajinatzen Borgen maravilla da. Borgenek erabiltzen duen, bueno, gizarte kritika hori, ez, kritikatzeko. Posible ikusten duzu benetan Euskal Herrian, ba, bueno, errespetuz horrelako kritika bat egitea hemengo politikaren munduan? Ba, gustatuko litzaidake eta izango litzake, Beharrezkoa igual. Gizarte osasuntsu baten gaudenaren Bai, bat. Bai. Hau da, Borgen asko gustatzen zait, baina, Occupy bezalako beste bat izugarri gustatzen zait, non bat batean, Rusiak Noruega okupatzen duen, Bosch egon zan, Gus Van Santen serie lehenengo denboraldia izugarri gustatu zitzaidan, House of Cardsen lehenengo temporaldi batzuk gustatu zitzaizkidan. Neri, egia esan, telesail, politikoak asko gustatzen zaizkit, El ala oeste de la Casa Blanca bere momentuan eta holako gauzak. Eta uste dut, Euskal Herrian, ausartuko bagina, bueno, zerbait ondo dagoenaren seinale ere izango litzake, ez? Normaltasun batera iritsi garenaren seinale. Eta orduan asko gustatuko litzaidake holako zeo zer egitea. Eta gai izan, hau galdera pixka bat zaila da, baina gai izango zinateke adibidez hemendik 10 urtera begira Euskal Herriko ikus-entzunezkoen. Helburua edo ikuspegia zein izan daitekeen, nola irudikatzen duzute? Imaginatzen duzue mahai inguru hau hemendik 10 urtetara gauza berdinetaz kexatzen, gauza berdinak salatuz. Ez. Baina benetan, ez, Espero dut, ez, espero dut, ez zer gustatuko litzaizukeen, benetan, zer hemendik 10 urtetara ze ikuspegi, zer ikusten duzute, nola ikusten duzute ikus-entzunezkoen mundua Euskal Herrian orokorrean? Hombre, bolaren asunto hau zaila da, baina, bueno, ni positiboa naiz, naturaz, osea, ja, orduan ni pentsatzen dut baietz, etorriko dala, osea, webseriak etorri dan bezala formato berriak, plataformaren moduren bat aurkituko da, aurkituko dugu denon artean, euskal fikzioa, bai, hauspo pixka bat Bai, baina pixka bat Xabik esan duena, ez? Osea, bizirauteko puntuan gaudenean. Bai, nik uste momentu baten hori behar dela esplosionatu, ez? Bai, salto egiten dugu edo, osea, biziraupen modu horrek ere ez du urte askotarako baina kontuan hartu behar da, ja izan behar dela. Ez hemendik 10 urtetara. Nik uste dut adibidez, zineman urrats handia egin dela. Dena ez da ezkorra. Barkatu, iruditzen zaizu zinema alde batetik joala hemen Euskal Herrian eta telesailak beste batetik? Osea, Ez que telesailak, hemen daukazu Ainhoa, 18 urterekin, eta galdetzen duzunen euskal telesailei buruz, ezin dizu erantzunik eman. Ez, Claro, ez azkeneko 3 urtetan ez du ezer ikusi, berak Orduan, ezin dugu esan bide ezberdinetatik daudela. Egia da. Baizik eta batek bide bat egin du, oso ona eta oso pelikula ona daude, eta bestea, herrena dago orain, baina eske lehen hankik gabe ibili da urte askotan. Bai, egia da ez diogula garrantziarik eman, baina nahiko larria da Ainhoa ez gai izatea euskal telesail bat aipatzea. Osea, ez da zuregatik, ez da zure errua kasu honetan gainera, baina bai, Errealitate baten isla da. Bai, eta guen duela gutxi ibili ginen, gutuerrak eta hitz egiten, kokerrea, bueno, holako proiektu batean, ba, hori, master bat egiten ari zan gazteekin, ba, ikus-entzunezkoak, eta, bueno, formatu berrietaz hitz egiten, eta beraiek esaten zuten, jo, eske guk euskaraz kontsumitu nahi dugu ere, bai. Egin, egin, egin. Bai, osea, demanda reala, beraiek oso garbi zeukaten baietz ba, besteak ere ikusiko ditugu, baina eske euskeraz, esaten zuen, ez? Eta, bai, nik konfiantza hori badaukat, deseo horrek eta indar horrek eta profesioak eta arduradunak hor momentun batean egin beharko dutela, ez? Holako, ja. Bai, zera Bai, elkartopatze bat. Aipatu ditugu nazioarteko hainbat eredu, nordikoa, Katalunia eta abar orduan, bueno, nik uste interesgarria dala eta sanoa dala gainera, pixkat nazioarteko telesail batzuk, interesgarriak izan daitezkenak ala ez, ze baliteke. Orduan, galdetu nahi nizuen, bueno, batzuk aipatu dituzue, baina telesailik ikusten duzue orokorrean, bueno, galdeketa zait baietz, baina zein da gustokoena, zein esango zenukete hemen entzutea ikustea etorri dan guzti hauei, bat, bi gomendatuko beharko bazenitu, ezte? Bueno, ba, nik Black. Mirror... Eske nik ja denak xibatu ditut. Eta posible baldin bada, zergatik? Bai. Zergatik, bueno, badituzen gaiengatik, daukaten bisio horrengatik, ez, etorkizuna oraina eta etorkizunera joateko, eta gauza kontatzen daukaten. Claro, gainera niri pasatzen zait gauza bat, oso kulebrizalea izan naiz, ez, barrutik ere, baina gero nere bizimoduangatik edo nere buru agitatu honengatik, denboraldi laburrekoak oso ondo kontsumitzen ditut. Osea, 3, 4, 5, 6 dauzkatenak, perfecto. Ja luzeagoak uzten ditut normalki. Ja bigarren denboraldira iriste banaiz, justu. Eta Game of Thrones ikusteko asmoa daukat, eta horrek gustatzen zait, baina Osea, lortu duzu mantentzen Game Baina of Thrones denboran oso luzea kanpo. izan dalako ere bai, ez? Orduan, claro, erresa da mantentzea, ez? Baina orain esate, bai, hiru denboraldi ikusi zerbaitena, pff, zaila egiten zait. Hiru kapitulo baldin badira edo, eta, osea, hori, ez dakit. Beraz, miniserien aldekoa zea zu. Bai, edo, ez, Big Little Lies, edo ekarriko dutela bigarren denboraldia ekainerako ja, ez, Big Little Bai, Lies, Meryl edo holakoak, bai, Streepekin, iruditzen zaizkit oso potenteak. The Crownen, ba, hori, amorrazalea naiz, ba, ikuspuntuaren historia kontatzeko modu hori asko gustatzen zait, eta daukan kalidadeagatik, ez? Bai, fakturan, gidoitik, aktoren aldetik, realizazio aldetik. Oraintxe Peaky Blinders, zure erruz, engantzatu naiz, eta da pasada bat, serie hori. Ez dakit, ez da Paquita Salas bezalako serie bat, ez? Bai. Webserie batetik jaio dana, eman nuna saltoa. Hori izan liteke pixkat Bai. guzti honen politena, ez? Aipatu dezakezula esaldi berean Peaky Blinders eta Paquita Hori da, Salas. bai, ze azkenean dana da erakargarria. <laughs> Bai, hala da, eta dira bi oso mundu diferenteak, ez? Bai. Zure kasuan, Xabi? Uf, neri oso zaila egiten zait bat edo bi gomendatzea, zeren egia esan aldi berean pila bat ikusten ditut. Eta argi daukat orain, bueno, ekainan, hirugarren denboraldia hasiko da El cuento de la criada, azken urteetako niretzako telesailik hoberenetarikoa da. Beste genero batean Counterpart ere. Iruditzen zait oso interesgarria zala, edo dala, serie ingelesen artean erabat ezberdina Fleabag asko gustatzen zait ere, Amazonen dagoena, batez ere berak kamara nola hitz egiten duen eta nola tratatzen duen. Looming Tower ere Amazonen ere gustatu egin zait. Venga, beste bat utziko dizut. Azkena, azkena. Eta moztu egingo Eta dizut. zergatik. Ba beira, Olatzek esan du Paquita Salas, nik gomendatuko dut, lagun baten telesaila dala, ere txikia erela, Gente Hablando. Gente Hablando. Fluxerren Urtzik ezagutzen Flux du. zer da, Antena 3en, A3 Mediaren plataforma, ez? Bai, Álvaro Carmonak egin duen telesaila. telesaila. Izenak dioen bezala, bi pertsona hizketan, 10 minutuko atalak, tira motz bat, eta orain justo, ja azken uste badiazu, Nick Hornbyk egin du serie bat, oso antzekoa dana, ez dakit ia ikusi ez duten, justo orain HBO-n estrenatu dute, ingelesa da, eta asuntoa da ere, krisian dagoen bikote bat, terapiara doa, 15 urte daramatza ezkonduta, terapiara doa, eta orduan terapia aurretik taberna batean gelditzen dira. Eta orduan dira, terapian sartu baino, aurreko 10 minutu horiek. Eta euren arteko solasaldia, State of Union. Eta, Bai. bueno, neri Nick Hornby idazle bezala asko gustatzen zait. Oraintxe hasi da eta ia ez da isilduko naiz. Oso ondo, apuntatu dena. Nik azkar Zure bukatuko kasuan, dut. hitz egin aurretik, ze sare sozialetan, igual ez dituzu ikusi, baina esan didate galdetzeko Stranger Things ala Elite. A ber zein aukeratzen duzun, ez baituzu ikusi, ba ez busti. Baina esan didate galdetzeko ikusita eta dudarik gabe, niretzako Stranger Things. Stranger Things, eskerrak. Ados gaude. Bueno, orain hori, zure gustuko. Ba, bueno, ba, Stranger Things, Osmosis, iruditzen zaitelako hasieran nerekin frantsesa zala. Kontuatu nintzen, doblatuta zegoenan ingelesez. Nola oso ondo harrapatzen, hain zan ona argumentua, nola ubikatzen frantses produktu batian. Eta da oso polita da, benetako maitasunaren bila doan pertsona horientzako egokituta, zuk jartzen duzu, bueno, pildora jaten duzu, tatuaje bat sortzen zaizu hemen, interaktiboa da. Orduan, nik 44 ordutan, 48 ordutan, aktibatuko zait buruan sensore bat, nire hormonak, ulertuko dituena, edo era batea edo bestera esplikatzen da super ondo, baina ez gogoratzen. Ferona Ba, esaten duna, ba, hori, ba, esango dizula zer sentitzen duzun. Eta orduan sortzen da zure buruan, hola ordenagailuekin egindako irudi bat, pertsona horrena, eta nahiz eta ondo edo gaizki hitz egin edo ez dakit ze situazion gauden, maitasuna sortzen da. Eta zuk erabaki dezakezu ea zuk ere tatuajea ezarri, eta horrela nik zu behar zaitudanean, edo gaizki nagonean, edo edozer momentutan, interaktiboa danez buelta ematen diot, zuri brillatu egingo dizu, eta bion artean konexio bat sortuko da mentala. Orduan, konexio mental hori da Nik uste jendea engantzatuta utzi duzula. Bai, ja. Bai. Konexio mentala. Ikusi! Eta hori Beste Netflixen. serie bat esan dezaket? Ja, un The Good Fight. ez. Itxoin, nik ez dut bukatu. Ah, barkatu. Osmosis, Baina zer dan bitxia, egon geala ordu bete euskal telesailetaz hitz egiten, egon da hemen dena lasai, eta ja nazioarteko telesailekin Eta ja, hasi denean, orduan hemen piztu da pasioa. Claro, asko daudelako, eta danak nahi ditugu aipatu. Ze pena, eh? Hori da, bai. Baina bueno, bai, venga, beste bat utziko dizut. Bota ba. The Good Fight. The Good Fight. Bai. Serie izugarria dala, eta azken atala ikusi behar gaina beraiek esaten dute CBS-ek zatitxo hau zentzuratu egin du. Kristona iruditzen zait. Osea, beraiek hartu dute, eta beraiek orain The Good Fighten denboraldi hontan, zati musikal batzuk jarri dituzte, ez dakit The Good Fight ezagutzen duzuten, da spin-off bat, The Good Wife, bazegoen serie bat, abokatuena zirudiena, baina bueno, beste gauza asko, eta orain spin-offa da CBS-ek, internet bidezko CBS-ek ematen du, eta orduan aurten, interludio musikal batzuk sartu dituzte gauza batzuk esplikatzeko. Eta CBS kateak hori zentzuratu egin die, eta beraiek hartu egin dute, eta 10 segundotan kartel bat dago, esanez Joder. CBS-ek zentzuratu egin du. Osea, kristona iruditzen zait. Eta ikusita, ze pasioekin hitz egiten duzuten nazioarteko telesailei buruz, inbidiaz erreparatzen diozue telesail guzti horiei? Nazioartean ikusita zer egiten den inbidiaz. Gogokin, bai, gogoak, Nik ni hori gogoa pizten interpretatzeko zaizkit, gogokin claro. geratzen naiz. Bai. Esango nuke, jo, holako zeo zen nire hizkuntzan sortzea, horrelako, ez dakit, pentsarazten Bai. duen zerbait sortzea, ez? Benetan jendeari iritsiko zaion zerbait sortzea beti da maitagarria. Antzerkian betetzen da nire ustez. Horrelako unibertso bat sortzea, baina telebistan ez eta fikzioan ere ez. Orduan, bai, ni inbidiakin geratzen naiz. Niri ez, inbidiazko Fariñak eman zidan. Bai, Hau da, zenbat premio irabazi Ekoiztetxe oso jatorrak zian gaina, beraiekin egon ginen. Bai. Ekoiztetxe jatorrian, gallegoak dira, Galizian lan asko egin zuten, Madrilera joan zian, eta Lortu egin dute Madrilen saltzea beraien historia bat. Eta joan direnean Galizian egin dute Galiziako aktoreekin. Osea, ez, guk badakigu aktore gallegoak onak diala. Eta gure aktoreekin egingo dugu, ez ditugu aurpegi ezagunak nahi. Eta gure Eta aurpegi ezagun bihurtu dituzte eta gure teknikariekin, Galizian duen teknikariekin egingo ditugu, zeren hangoak ere oso onak dira. Dirua daukatenean eta eurek gainera gero haiekin hitz egiten hori kontatzen zuten, ez? Eta alde horretatik, ba, enbidia horrek eman zidan, eta ez zuten, ba, ez zegoen arazorik gallegoz zatitxo batzuk sartzeko edo azentuakin. Gero Telecincok beste serie bat egin zuen Galizia narkotrafikoa, eta protagonistak ez ziren gallegoak, han ez zuen inor gallegoz hitz egiten, eta beste gauza bat zen. Eta Fariñaren kasua adibidez, benetan nik uste dut, beste gauza horiek dira, bueno, ba, amets egiteko, baina Fariñarena Errealagoa ikusten eta oso errea, esan dizut, alde horretatik enbidia asko eman Eta Fariña aipatzen duzula, badago, uste duzu badagoela herrialde konkretu bat eredu izan daitekela guretzat? Egia da lehenago Katalunia aipatu dugu, baina bueno, esan duzu pixka TV3en datuak eta igual ezin dela konparatu. Ikusten duzute zuek mundu horretan sartuta zaudela, badagoela herrialde konkretu bat, ba, bueno, ba, begiratu dezakeguna edo guretzat eredu izan daitekela, ba, gauzak behintzat horrela egiteko, bide horretatik jarraitzeko? Ez que nik uste dut bakarra dala, ez? Hau gertatzen zaigun. Ez, que asko bea. Ez, Esan bai, dizut, ez. Esan nahi dut, bedolako kasu bat, ez? Adibidez, ez dakit, Islandia bezalako Ez, nik uste dut, adibidez, Galesen eta Eskozian, gauzak orain egiten hasi dira. Islandian, Trapped seria oso ondo dago. Bai, eta saldu da, ez, leku guztietan, Bai, gainera. eurek ere abantaila, Bai. osea, esan dut, gero guk askotan nordikoekin konparatu nahi dugu, eta esan, ba, Noruegan ez dira gu, ez dira ere asko gehiago, baina eurek azkenean Eskandinavia osoan saltzen dute. Eta gehien inbertitzen dute ere, eta ez dute arazorik igual ingelesezko gauza bat egiteko, zeren han ingelesez asko ezagutzen dute, eta de repente egiten dizute Lilyhammer, eta ekartzen dute Steve Van Zandt, hara egitea, ez? Ez dago arazorik. Nun konparatu, ba, nik uste dut hori, ba, baude Galesen, Eskozian egiten ari dira, ez da oso, bueno, Israel beti telebista munduan, adibide bat izan da formatoetan eta baita serietan, Homeland adibidez Israelen sortu zen. Osea, nik uste badaudela Galizian gauza asko egiten ari dira, baina ez dutelako, Olatzek esaten duen bezala, ez dutelako inoiz ekoizpena eten. Hori da. Eta bueno, egia da hori herrialde txikiak, egon badaudela eta beraien hizkuntzetan gauzak egiten dituztenak eta gero bidaiatzen dutenak eta noski begiratu ditzakegula eta Eta uste duzute, askotan, bueno, batik bat Estatu Batuetan, azken urteetan pixkat, ba, telesailak eta pelikula jarri dira pixkat maila berean, eta egon dira hor salto batzuk, adibidez, ez dakit, Fincher edo Scorsese edo telesailetara edo Meryl Streep adibidez, Big Little Liesen bigarren denboraldian. Dator. Zuek uste duzute Euskal Herrian adibidez, imaginatu, ez dakit, Garaño Goenaga eta Aitor Arregi edo ez dakit, izen ezagunak gure artean, edo Telmo Esnal edo dana dalakoa, telesailetara salto egingo balute, agian jendeak beste ikuspegi batetik begiratuko lituzkeela telesailak, edo ez dauka zerikusirik horrek. Osea, alegia, jendeak benetan ikusiko balu mugimendu hori edo garrantzia hori maila berean kokatzen dela. Eske garrantzia dator lehen bezala, ze enpakekin egiten diran. Azkenean leku berean gaude, ez, nik ez daukat arazorik pentsatzeko eta beraiek ere ez, ba, Moriartyk edo Txintxuak edo seriak ekoizteko asmoa eta gogoa dutela, baina egon behar da aukera. Eta aukera esan nahi du aukera. Eta babesa, Esan nahi du, bueno, egon behar du aukera. Lehenengo ja egon behar du aukera. Ja esan dezatela, lehen goazen produzitzea 2, 3, 4 aurten. Holakoak, orain erabaki dugu beste formatu berri hontan esperimentatuko dugula, orain goazen guk hitz egitea, baina momentu hontan gaude danak hola, beraiei begira, beraiei guri begira, eta hor dago, ez, momentu bat ja hori. Bueno, eta nik uste dut, bueno, Brinkolan ere aritu ziren Bai, egin batzuk, zuten, esan egia da, bai, beraiek egin zuten. Egia da, gure oso herrialde txiki batean gaude, eta lagunak ditut asko, eta oso onak dira, baina ez dut uste Bai, bueno, pixka bat exagerazio bat claro, esan nahi jo dut, dut, baina claro, ez direla ere, publiko orokorrarentzako hain ezagunak, hainbeste erakartzeko moduan, ez? Ikusten baduzu zenbat ikusle eduki dituzten, euren pelikulak izugarri ondo egonik, ba ez diala, esan nahi dut, claro, ez da Scorsese, ez da Fincher. Ez, baina, bueno, handiaren oihartzuna ikusita, ba, jo, handiaren sortzaileak telesail bat Bai, bai, horrek funtzionatuko luke. Igual jendearengan Bai, ezagutuko litzateke. eta, jo, eskertuko nuke, eta baina, claro, Olatzek esaten zuen ildoan ere, Scorsese datorrenean edo Fincher datorrenean, bere aurrekontua, ba, atal bakoitza pelikula baten aurrekontuaren heinekoa da. Gero jakin behar da, guk goazen 3 egun eta erditan egiten dugu atal bat. 60 minutu. Claro, ze dut, 3 egun eta erditan atal bat atea egin behar duzu, eta astebetean idatzi egin behar duzu atal bat. Bestela aurrekontuak ez dizu ematen. Claro, orduan, hori ezin du edonork, osea, esan nahi dizut, azkenean Hortara ere moldatzen jakin behar duzu. Nik aipatzen nuen, Steven Spielberg baldin badator eta Goazen egitea, ziurrenik ez da gai izango ordubete egiteko. Ah, Beste gauza bat egingo luke. Beste, osea, baina ordubete ezingo luke atera. Ez. Esan nahi dute, azkenean pelikula bat 6, 8 astetan rodatzen baduzu, ordu terdi bi ordu egiteko, guk 9 astetan, Ainhoak dakien bezala, 9 astetan 13 atal rodatzen ditugu. Ja, oso desoreka. Claro, Bai, ez, izugarria. eta idazteko Biblia hilabete batean idazten dugu eta astero atal bat entregatu egin behar dugu. Hor dago gakoetako bat, ez? Askotan ere inbertsioa pentsatzen dela bakarrik ekoizpenean, eta aurrekoizpenean inbertsioak ere merkeagoak dira, eta etekin handiak atera daitezke hortik, ez? Bai gidoietan eta bai hausnarketa lan horretan, ez? Nik gogoratzen naiz Eskamekoa kontatzen egon zala, seria egin aurretik egin zuten casting bat, baina izugarrizkoa, nik ez dakit, ez? Danea Noruega osoa pasa zuten, eta zan casting, ez zan faltsua ere, baina pixkatxo bat bai. Joten zian gazte guztiak han hartzen castingetan da galdetzen, zein dira zuen kezkak, zein dira zuen gaiak, zein interesatzen zaizue. Eta hortik atera zituzten besteak beste gai nagusiak, ildo nagusiak serierarenak, 9 hilabete beranduago hasi ziren idazten. Eta atera zuten asko entrevista haietatik. Osea, que lan guzti horiek ere hemen ez dira ez da pentsatzen, ez? Eta, claro, <laughs> zertaz biziko gara, ez? Baina egia da, hau, ez dala hain garestia ekipotxo bat jartzea, baina claro, ekipo horrek jakin behar du gero edukiko duela hori. Horregatik. Osea, azkenan ez da hainbeste, baina da beraiek bazekiten gero bi denboraldi zeuzkatela. Ba, venga, ez, eta sortu zuten hortik. Eta gero beraien planteamentuak, ba, adibidez orain ez zian aipatzen gazte bat, musika talde batekoa zala, baina hasi zala sare sozialetan gero transmedia mundu hau ere, eske hainbeste dago egiteko eta ez dala hain beti ere garestia, baizik eta mugitzea eta Mugitzea. sinergiak egitera. Eta orduan gazte hau jarriko zuten sare sozialetan ja fitxatua zeukaten, normal, ba, musiko bezala, bere bidea egiten, bueno, itako apustuak egiten dian gaur egun, ez? Faltsukeri horietatik, baina gero sortzen, atrakzio bat, eta gero ja zan serie bateko protagonista bat. Orduan, bueno, ja, baina denbora dala askotan horretarako, pentsatzeko, hausnarketak egiteko, gaiak, edukiak, gero ze kapitulo, eta ez da beti 12, ez dakit zer, hamabi, eta, bihar, hilabete bat, hortik atea behar gea, ze hor itxota gaude, ez? Bueno, itxota momentuz gaude itxoiten, baina <laughs> Bai, bueno, aipatzen ari gara adibide konkretuak eta pixkat makinaria horren atzean dagoen guztia, baina amaitzen joateko gustatuko litzateke, ba, pixkat kontatzea nola ikusten dituzuen telesailak. Alegia, lehenengo galdera, plataforma berriak, ja gure gizartean txertatuta daude erabat, erabiltzen dituzue plataforma berriak, zeintzuk, denak, batzuk? Bai. Nik Movistarrez, baina Netflix, HBO, eta gero lagunak esaten badiat ez dakit zer, ba, sartzen naiz free, ez free, jaisten dut Filmin. <laughs> Bai, osea, sartu eta irten handiak egiten ditut, ni ez naiz oso fidela, ez? Eta, bai, eta de repente lagun batek dauka Netflix, bueno, ba, sartu nere kontuan, eta horrela daukat Netflix. Bueno, pixka bat umorearekin, ez? Hainbeste dago kontsumitzeko eta bai. Zuek erabiltzen dituzue? Nik bai, ni Bueno, zure garri kasu. Zuk dan ikusi deu dana. Nik gutxi gora Amazon bera, nik gutxi gora danak eta gaina bai pagatzen ditut. Amazonekin daukat horrela resistentzia. Ah, ni ez dit grazia egiten, eh? Bai. Eta adibidez, bueno, Juego de Tronosekin sartu naiz, bai Juego de Tronos aitortzen dut, ez dut telebistan bakarrik ikusten, baizik eta proiektorearekin jartzen dut. Claro. Etxean eta handiagoan ikusteko. Ilunagoan ere bai, ez? Edo, bueno, Bueno, edo ez azken- Eta, bueno, ja Hori izan dela gaia, debatea. eta ez non, baizik eta nola ikusten dituzuen telesailak, hemen nik uste uste dut diferentzia egongo dala Ainhoa eta zuen artean. Zuk telesailak nun ikusten dituzu? Portatilean. Portatilean ikusten, Bai, telebistan edo ez, mobilan, edo ez. mugikorrean zuzenean ikusten dituzu. Osea, nik afaldu eta berehala logelara noa nire gaueko kapituloa edo pelikula ikustea. Eta Netflixen ikusten dut, ze HBO eta Amazonek ez dakit ez diate, ez naiz animatu, osea, ez diate hainbesteko... Baina gai zea telesail bat mugikorrean ikusteko. Bai, noski. Aplikazioa jaitsi eta Eta zuei ze hortxe iruditzen daukazu. zaizue hori? Nik ezin dut. Ez? Baina badakizu Netflixek adibidez, zirkular bat bialdu zuen, ekoiztetxeetara, esanez, mesedez, ez da agindu bat, baina bai aholku bat zuzendariei esan plano guztiak belaunetatik gora. Bai. Eta oso, oso, oso beharrezkoa bada bakarrik plano generalak bota. Orduan, gu diru faltagatik beti egon gara deseatzen plano generalak botatzea, <laughs> venga, handia, zine moduko gauzak, eta beti ibiltzen gea hemen horrela, plano motzak, ze ez ikusteko ez dagoela jenderik, ez ikusteko, eta esan duzu, eta Netflixek orain esan du mesedez, ez da derrigorrezkoa, baina gomendatzen da plano generalak, mesedez bakarrik, historiak hola oso gauza konkretuak Mobilak, eskatzen hori duelako. mobilak. Jendeak Bai, pantalla txikian mobilean hobeto ikusteko. kontsumitzen duelako. Guzti honekin sentsazioa daukazue, orain ari dira pixkanaka sartzen, bueno, eduki vertikalaren kontu hau, badakizue, batez ere Instagram storiesen kontuagatik, ba, ia gauza asko. Bertikalean ikusten ditugula. Sentsazioa daukazute, ez dakit, hau nire hausnarketa pertsonala bada, eh? Baina lehen zinema hartuta historian zehar, beti egon dela joera pantaila ahalik eta panoramikoena, ba, nolabait, ba, gizakiaren bistara egokitzea, baina gaur egun joera alderantzizkoa dela, osea, gu egokitu behar gara teknologiara alderantzizko joera hori nabarmentzen duzute. Pixkat Black Mirror aipatu duzute, ez? Black Mirror garai batean bizi gea. Baina bi joerak daude, ez? Alde batetik daude bertikalarena, nik gorroto dudana, eta hauekin gainera desesperatzen naizela, ze eskatzen dizu, bialdu iguzue bideo bat mesedez, ta, telebistan ibiltzeko, eta beti bertikalean, ez, me cago en la leche, eta gainera duzu, horizontalean, bai, iristen da mezua, bertikalean, pum, ba. Baina beste alde batetik, joera bat dago ere, ba, adibidez, El cuento de la criada eta holako serietan, ez ja panoramikoan, baizik eta oraindik panoramikoagoan, Bereziagoa. egiteko. Beraz ez da joera hori galdu, biak daude orain. Biak daude, eta zeluloidea ere itzultzen ari da zenbait lekutan. Osea, nik uste dut hor azkenean nahasketa bat dagoela orokorrean, ez? Eta nola plataforma guzti hauek nola uste duzute aldatuko dutela hemendik, bueno, 10 urte komentatu dugu, kontsumitzeko modua. Bide honetatik jarraituko du, lehen aipatu dugu asteroko zita hori, ez? Ba, Goenkale astelehenero, Dragoi Bola egunero 8:00. Holakoak galduko dira betiko. Nik uste baietz, nik uste ja jendeak egin ditula bere zita propioak, ez? Pues batzuk ja jaikiko dira eta piztuko dute Netflix, besteak ez daki zer. Egia da nik uste dela pantaila egongo da, eta horren hor barruan ikusiko duzu dana, ez? Daukazu dana konektatua eta horrek dituzu zure plataformak, zure telebistak. Tendentzia badirudi hori dala, orain ez dakit gero igual de repente berriro bueltatzen gea beste ze batera eta gero eta eventoak geldituko direla bakarrik, hau da, futbol partido konkretu bat, edo kontzertu bat, edo realityek adibidez oso ondo funtzionatzen dute egun konkretuetan, ze gero jendeak horri buruz hitz egiten du, baina badirudi fikzioa bai badijoala, bide horretatik. Bai, eta badago gero ere estrenoarekin jokatze hori, ez? Orain kapituloekin pasatzen ari dana, ez? Fikzioarekin nik uste dut pixkat musikarekin gertatzen ari den, gertatu den gauza antzekoa gertatzen ari dela, ez? Garai batean denok gutxi gorabehera musika bera entzuten genuen, edo esantzekoa, edo denok ezagutzen genuen musika guztia, Ainhoa oraindik jaio gabe zegoenean denok azkenean, denok musika leku beretik jasotzen genuelako gutxi gorabehera, bi irrati bi emisora zeuden, eta listo, orduan, bueno, ezagutu, nik orain eske ez dut ezagutzen Ainhoa kotxean eramaten badet, Ainhoak telefonoa hartzen du, eta nere kotxean ez dakit nola egiten du, baina jartzen du, eta ez dut ezagutzen abesti bakar bat ere. Eta nik jartzen badet musika, beak igual ez du ezagutzen, eta seriekin ere pixkat berdina gertatzen. Hori gertatzen ari da. Hau da, hemen badaude amankomunak, baina gero ere bakoitzak bere bidea egiten du, eta oso, eta hori ere pixkat, nik uste dut, bueno, pena badala nolabait, ez? Nik falta botatzen dut ere, ba, nere etxean adibidez, Friends goatzen naiz, Friends ikusteko elkartzen ginela igandetan, bamba, hor ikustea, eta nere aitak nola egiten zuen farra ez dut inoiz ikusi. Eta Los Soprano elkarrekin ikusten genuen, ez dakit Twin Peaks holako gauzak. Bai, era kolektiboan ikusteko joera hori ez, bai. Hori polita dala ere. Hori ere. Bai, eta ez neri osea, Goazenen gauza polit bada jende asko esaten digula, jo, elkarrekin ikusten dugu, eta pizza hartzen dugu eta ikusten dugu. Hori neri oso gauza polita iruditzen zait, eta egia da hori galtzen dijoala, ez? Eta, bueno, ez dakit hori noruntz joango dan, baina, bai hor badagola joera hori, ez? Joera hori. Oso ondo, ba, bueno, gelditu baldin bazate gogoz zerbait proposatzeko edo zerbait gomendatzeko orain da momentua. Bestela, bueno, jendeari emango dio hitza, norbaitek galderarik badu edo zerbait aipatu nahi baldin badu. Zure fanak joan dira. Urtzik, Urtzi. uste dut, Maitena. Urtzik. Txapa. Bai, bueno, Xabiri pixka bat, komentatu, bueno, Xabiri eta Ainhoari ere, eventoarena, ba, nik uste Euskal Herrian, familia askotan lortu ez dutela ostiral gauetako eventoarena, Goazen ikusteko familian, haurrek, eta hori aipatzen duzutenean, haur horiek gero euskaraz kontsumitzeko ohitura hori izatea fundamentala da, eta gazteentzako balego ere hori importantea da, baina familiten hasita hortatik ondo dago, ez? Gero, justu, igual enroiatzen naiz pixkat, baina, justu atzo elkarrizketatu nun, Oberta Unibertsitateko irakasle bat, Elena Neira, eta farinari buruz hitz egiten zian, eta aipatzen zuen, zen leheno esan duzu inbidio hori, eta, fariñak nola oso ondo funtzionatu dun, nazioartean, ba, bueno, pertsonaiak direlako sinesgarriak eta hori, ez? eta lehen ere, adibidez, gente hablando aipatu duzula, iruditzen zait ere gaur egun, egin zitekeela gidoi on batzukin euskarazko produktuak gente hablandoren tankerakoak, edo Fariña ja, da, Garestiago, baina egon daitezkela interesatuak ziur aski beste talde batzuk edo plataforma batzuk hemen ekoizteko baldin badaude nolabaiteko aukerak. Eta gero oain galdera ja azkenean. <laughs> Barkatu. Baina eskertzen da, eskertzen da. Barkatu. Zera, ETBk du deialdi bat, lau telesail egiteko hiru, bueno, ez, hiru telesail lau ataletakoak. Orduan, ze motatakoak ikusten dituzue gehiago, lehen Fariña aipatutako estilo hortako zerbait, edo zerbait intimistagoa, elkarrizketetan, giza-harremanetan lotuago egon daiteken gente hablandoren tankerakoa, edo Ainhoak aipatzen zuen ja osmosis hori, ez zaidala hainbeste gustatu, <laughs> Zen 8 eta Black Mirror gehiago gustatzen zaizkit, Bai, niri ere, bai, baina. Baina, bueno, ez, baina ez dakit, ze motakoak eta zuek ere proiekturen bat aurkezteko asmoa baldin baduzue, proiektu horiek ere noiz hasiko liratekeen grabatzen, ze claro, Olatzek ondo aipatzen zuen bezala denbora ere galtzen ari da. Bai, bueno, zatika pixkat, hori EITBk horrela deialdi bat egin zuen eta proiektuak aurkezteko epea orain amaitu berri da, apirilak 30ean, eta ez dakit egia esan noiz hartuko duten erabakia. Beraiek eskatzen zutena zan, pertsonai edo gertaera errealetan oinarrituta edo inspiratutako gauzak izatea. Orduan ja horrek esaten dizu, ez dala Ainhoaren antzekoa izango, <laughs> eta ziurrenik, bueno, jendeak dexente hitz egin beharko du, aurrekontuak ere horrela eskatzen duelako, baina, bueno, ez dakit, Fariña, osea, oinarrituta beharko duela izan, hori da eskatzen dutena. Ez dakit zenbat aurkeztu diren, zenbat proiektu aurkeztu diren, guk bi proiektu aurkeztu ditugu eta bueno, egia esan nik uste dut gainera oso polita diela eta bat bereziki eta hori ja garatzen ere hasi gea, konfiantza asko daukagulako, eta gure irabakia izan zen gainera, beste plataforma horietara jotea eta zuzenean esan bira, guk pentsatzen dugu hau egin dezakegula eta ETBk interesa eduki lezakela, eta topatu duguna da, pixkat lehen esaten nuen ildoan, esan digutena da, HBO-n asko gustatu zitzaien bat, baina es que estamos haciendo Patria y no vamos a hacer más del País Vasco ahora. Hacemos 3 series al año, no van a ser tres, dos de esto. Bueno, Movistarra joan ginen eta es que vamos a hacer una sobre el comienzo de ETA, no vamos a hacer más vascos este año. Hau da, beste batzuk Ari dira kontatzen. Ari dira osea, lehen esaten nuena. Lehen esan duguna. Osea, zuk kontatzen ez baduzu, beste batzuk etorriko dira kontatzea. Beste batzuk kontatuko dute. Eta hoi, bueno, Aitor Gabilondo hemengoa da, ez, atzea egingo dut. Bai, ez dira igual ari dira zentzu txarrean, Ez, ez, esan nahi dizut, euskeraz ez dirala egingo. Bai, hori da, azkenean. Ez dute euskeraz egiten, baina, bueno, esan nahi dizut, orduan topatu gea horrekin justo aurten, badagoela, ez dut esango boom bat, zen bi dira, baina horrek egin du ere, Netflixek adibidez esatea ere, jo, baina eske hauek ari dira ja euskal herriko gauzei buruz hitz egiten, ez zaigu interesatzen. Hau da, espero dut, eta nik konfiantza daukat, hurrengoan lortuko degula holeta sartzea, baina justo orain kasualidadez, badaude justo bi plataforma, hemengo, Asetutak, bai. gaiei buruzko telesailak egiten, ez? Orduan, bueno, hurrengoan, saiatuko gara berriz, ze nik uste dut etorkizuna hortik datorrela. Eta bueno, nolakoak izango diren hori ETB-koak ez dakit erabakia noiz, esango dute, baina beraien asmoa gero irakurri nuenez, ze guri ere ez ziguten nola komunikatu, aurten, estrenatzeko asmoa edo zeukaten. Epeak oso justo daude, aurten zeo zer estrenatzeko. Nik, zaila ikusten dut, ze idatzi egin behar bada, rodatu egin behar bada, Montatu eta, ez da, ez da erresa aurten, baina ez dakit, hoi ja ETB-ko norbaitek erantzun beharko lizuke. Beste norbaitek, galderarik? Aprobetxatu ezazue. Inorrez? Bueno, inorez baldin bada animatzen, horixe, eskerrik asko etortzeagatik, eta bueno, eskerrak zuei ere bai, Zuei. emandako Zuri, Bai. bidean eramateagatik. Eta informazio guztiagatik, eta hori, aber hemendik 10 urtetara ez dugun mahai inguru hau, bueno, bai, aber ospatu behar dugun mahai inguru hau, baina Hori da, beste era batea. Bai, Ba, nik zalantzarik gabe. gustatuko litzaidake, eta deitu zidatenean gaina aipatu nuen, hurrengoan 10 urte barru edo denean, gu edo beste batzuk egotea euskarazko telesail batekin, baina ez zergatik euskarazko telesailei buruz hitz egiten. Hau da, beste edozein telesailen kategoria berdina. Bai, hori da, beste Euskara izan dadila erabiltzen dugun hizkuntza, baina hitz egin dezagun. Maila berean, lehen esan du Paquita Salas eta Peaky Blinders, ba, tartean euskarazko bat sartzea, ez? Bai, telesail politikoei buruzko mahai inguru bat, eta hor badago euskarazko bat, eta badaude beste hizkuntzetako beste batzuk. Hori da, oso ondo. Seinale ona izango litzake. Ba, eskerrik asko denoi. Plazer handi bat. Oso ondo, eskerrik asko zuri.